Arratsaldeon entzule guzieri hemen gira kanbon beraz iparraldeko pilota batzordearen finalen ikusteko. Eta enekin usaia bezala, Xan Bagasu, atxaldeon Xan. Bai, atxaldeon deneri. Eta bero Xan atxaldeontan, eh? Bai, bero koskor bat, azken bola dauntan ukantu haundiokoak ere, gaurkoa ez da gaizki. Hala, horrekin beharko dugu, nahiz eta gaitin zuen bezala hasiagila usatzen, baina hemen atxaldeko lagunak ondosia dira, eta 34 bat gradu dugu, beraz gu oino itzalian gira, kaskoak justu-justua iguzkiak erekin, baina pilotariek gehiago ikukanen dute. Hora da, eta beraz bi partida ikustiko ditugu atxaldeuntan beraz finalentzat. Eta lehenik gaztetxoak deia hor direnak eta presdina lehen puntuaren jokatzeko. Noa jokanen ditugu hor, Xan? Bai, alde batetik ikurria berdez denak bateko jokolariak, aintzinetik Ibanegi eta gibeletik Iñaki Etxeberri. Eta beste aldetik gorriz hariko direnak, noiz bai batasunaren kondu izanen dira, Imanol Goienetx gibeletik eta Mati Monako aintzinetik. Hala, eta pixkat ikusten badugu nola pastu den beren salpelketa horientzat, ebe jamehar dugu bi ekipa horiek partida guziak erabazi dituztela, eta frango aixe bereziki denek batekoentzat, multsoko hiru partidak erabazi dituzte lehenik denek batekoek 30 eta 30 eta 19 eta 30 eta 5, eta finala 8 ondotik nagusitu dira 30 eta 14, finala laurdena joan dute 30 eta 9, eta horren buru finalerdia jokatu dute hor bazen lehia denek bateko bi ekipen artean, eta beraz Iñaki eta Ibanek joan dute 30 eta 10. Hala horien dako, bestaldetik azpandarek ere beraz aipatu nuen bezala denak irabazi dituzte, multsoko hiru partidak irabazi dituzte 30 eta 5, 30 eta 10, 30 eta 16. Finala 8 joan dute 30 eta 13, final laurdena 30 eta 19, eta finalerdietan hor gehiago borrokatu dira, zenta hor ari ziren Senpereko ekiparen kontra, eta irabazi dute hor 6 txotipiz, 30 eta 24. Hala, beraz, bi ekipa horiek heldu dira partida bakar bat galdu gabe, eta egun batek galdu beharko du hati. Hala, partida hasia da, uste dut lehen txantuak egin dituztela, Xan? Bai, eta ikusten ditugu aintzinetik mementoan bita huts gorriak, egan nahi du azpandarrak. Azpandarrak aintzinean. Bai, gauza horintzat lehenbiziko esperientzia dute lujan gainean. Egia mailor hori arte tipitan ez dira izanak lujan gainean. Beraz, ez dut eganen beste ofizio bat dela, behar da jakin menperatzen lugaz, eta badira bueltaka izaiten adira pompe makur batzuk. Ere mua, haundia da, plaza haundia da kanbokoa. Eta holako demorarekin ere bereziki arrosatu behar da, beraz arrosatzeak ere batzutan ekartzen ditu ere pixkat nekeziak batzuentzat edo desberdintasunak ere. Zeiten alda, zenta batzuetan lurra da, jokolaria izan ez bezala, metakipi batzuk izaiten aldira, eta metan baten gainean egozen dela ikondutik pilota, lehertzen alda. Galdera zabala da bestenez, Xane, zenta xapelketa guzia hor 7-8 partida egin dituzte denek, ez dute sekulan lurraren gainean jo, horiek bai gazteak, baina helduak ere, eta hor finalerdietan sartzen dira segidan lurraren gainean, beraz, joko desberdina da. Desberdina da, uste dut indarrain behar dela oino eta txikitzeko, ez da aniz plazaik eta lurrarekin, oaiko egunean, eta gauza erran behar dena ere lurran gainean, eta joko aiten duena badua antaila. Pilota mugitzen dina, eskuin esker eta jokoa nahasten dina, antaila hartzen du, min gehiago iten aldu aurkariak, eta zenta aurkaria defentsa nahi dena gehiago akitzen da lujan gainean eta gohan gainean baino gehiago.
Hala, eta emaitzan beraz sargiten partida juntan, azpandarrak beraz nagusia estapen juntan, Karraskan hasi baitira, 4-0, irabazten bost garren hauai sartu berria dute, eta horitaik bat, bote bat ere sartu duena azpandarrak. Hala, 5-0, ikusten duzuen bezala, beruak izitu dituen jendeak, baina hasteko memento honetan jarlikoak ez dira batere hutsak, batere beteak barkatu. Eta partikulazki eskualde horretan ikusten duzuen eskualde horretan, bizten da, iguzkia horrat buruz joan dela, eta jendeak uzkuko dela horrat ditetik. Hori da, mehal ere, itzala bada frango polita kanboko plaza honetan, behaz, beden lehen partidantzat itzala eskuinek aldean izan dela, eta nik uste biharren antzat gehiago ezkerrek aldean. Hala, mehal ere baldintzak beroa izanike, ez dira hain txarrak ere. Ikusiko duzu hori gibel horretan, baira arbolak eta ikusiko duzue haize pixka bat dela eta hostoak mugitzen direla. Hala, beraz, 5-0 aipatzen ginuen. Eta hor, gibilen jokatzen duten, eta hor, haintzinean ere jointzen den pilota hori, eta berriz abian da, hastapen untan, Zaian gertatzen den bezala, pixkat lehia usteko zoin den azkarrena eta puntuaren atxikitzea da, akitaraztea. Hori da, plazako jokoan usu hori da, lehenbiziko tantuetan jokolariek badute gortu jokoa, eta agian gero eta jokoa irikitzeko eta ataka batzuk emaiteko. Epaileak ez ditugu presentatu, bihitz berba horietaz ere, esan, nahiz eta ezagunak diren, hor soko-sokoan ikusten duzuna tipiz. Gerard Etxebarna eta lehengo pilotariat, xapeldun izana dena bere denboran plazan, lehen mailan. Gure pantailan, zuen pantailan hatik ikusten duzuna duzue Gilbert Ducazu hor aintzin hartan. Gilbert Ducazu, itxasiara, eta nizlekutan ikusten dena eta partien juiatzen. Bakikaren aita, biztan da. Eta gero eskuineko aldean, Senpertara, Sebastian Lascano, Senpereko elkarteko buruzagia dena. Hala, eta lehen pondua egin dute denek bateko pilotariek, eta beraz abiatuko da botatzerat Iban Egi, beraz, aintzinean jokatzen duena, ez keinu egin du, baina ez du hartu pilota bai, eta berriz abiatuko da pilota luze jokatuko dutena, Iban, ez duena kaskoa bildu, plaza haundia dela ere, behar da egan, zenta eskuska itira, ez da bakarrik eskuska, baina joko garbian ere haidira niz joko moderetatean, eta zinez plaza zabala dena eta frango gora ere. Bai. Bazterrak ere frango gora dira, bi eskualetan. Iruditzen zaite suskan hartzeko bikaina dela plaza hori, kanboko plaza hori. Pilota edera hor, Ibanek eman duena untxak asko, untxak baliatuz plaza haundi hori. Ikusten dira, aldeatetik bada ezker bat, giletik, Imanol Goienetx, eta ezkerrak naturalki behesten du jokoa eskuinerat, zanitz botatzen du Iban Egiri, mementoan Imanol Goienetxek. Oso pilota bat dira bai, bien artean. Aliontan sartzen ahalko da Iñaki Etxubiri. Eta aliontan berriz Ibani izanen da, untxak askorat, beti matini buruz. Laburtxago, untxak segitzen du hor matinek. Imaneko oinu urgun, eta untxak askorat. Kasu pumpe markur bat hor, kakol bat. Jokoa bizitzen ari da hor. Iban, hor behan pausatzen bai. Untxa ikusia zuen, zila hondi bat utzia zutela azpandarrek.
eta beraz pilotai pausatuz pundu berri bat egiten du. Bai, botoilan falta indu, nik uste Ibanegik. Bai? Bai. Anta bazuen leku, Bai. Bai, zuk egan, Bai. Zenta 6. txantxo, bai, azparena joan da, hemen ikusten duen goxoki jo egina zuela eta lasaiki emana zuela, Bai, eta, bala, ideia bizki hona zuen, eta pausatzea pilota hori, Maluruzki berarentzat, pilota joan da botoilan baztergerat. Eta Matxin Monako abiatuko da botatzerat, Xake Xamina eta Christian Toat. Bigarrena botearekin, eta zazpieta bat. Behar da jakin, eta zaken altsatzen, lujan gainean, lehertzen da gehiago. Paldu behar da, joan behar da pilotaren xeka, nahiz eta pilota ez dugu aipatu, nahiz eta oinukoan ez dute pilota berria hartu, beraz, frango pixka tortago ere da, beraz, gehiago hertzen ditake ere, luzeago izanen da, eta lehuntan ere maiten du pilota. Erkik. Pilota luze bat hemen, bai, untxak agartzen duena Ibaneka, eta untxak urutzatuz, oino, Imanolek. Imanol eta Ibanen artean berriz abiatuko da jokoa eduriz. Batik ez, sobera, xareat eskapatu dako Ibani pilota hoi. Pari nio bat. Ez dute olako partida hastapena egiten, arben naiztarrak eta horretako dute pausu hartzen, lehen pausu hartzen. Tantoak mementuan txurik ez dira inluziake. Alere zortzi bat aurkarientzat, eta lehenbiziko pausa hartzeute pixkat eta aurkarien eta dinamika mozteko agian. Denbora beruhunekin, pausak biztan dela importantenak izanen dira. Eta horretaraziko da okuzu somat hartzen alituzten ekipa bakotxak? Bai, ekipa bakotxak hartzen alitu, bost pausa. Bost pausa hartzen alda. Eta uste dut ere ez gaztetan da, gazteagoetan, sikuran beru haundiak balimada, gideak, deliberatzen alukete ere. Izaiten alda, eta haundientzat ere, ez da egia, ez da astokerik ere inbiar, batzuetan baldintzak jondgo jabalimadirare, tolerantzia gehiago izaiten alda, biztan da. Lehena hasteko hartzen dute eta pentsu dut txauraze denek batekoek hartu dutela, zuk erraiten zinuen bezala. Txauraze Kristof egik bereziki kudeatuko ditu eta pixkat jokoa emanen plantan berantaren berriz atxemaiteko, beraz denek bateko ekipakoek. Eta nekez hasi baitute ikusten duzen bezala emaitza sortzi eta bat, beraz. Eta alderantziz ikusten dugu, azpandarrak untsa hartziautela platza hori. Aski frango seo gai dira, eta serioski. Ez baitez bada irrisko handuik hartu gabe. Sintxokia iri da, eta mementoan seorik, armenda izterrek duzte, utxak egiten. Ez dakit taktika bat denez, baina sustut Ibanegik, hainiz pilota jo egin du partida hastapen untan, biztan da bestea azpandarra ezkerra izanez gehiago eskuiniko alderatzen dula, baina ez dakit taktiko deliberatu bat hartu dutenez azpandarrek, baina... Pentsatzen dut, jotukatzeko molde bat dela, ezkerrari naturalki bazaio pilota eskuinek aldeat. Eta Matxin Monako abiatuko da botatzerat berriz urrun, Iñaki Etxeberri buruz, ontsa emaitan. Batik, joegian zuen, entzin hortat joegian zuen, baina... Irikia zen, irikia zen. Eta mozten altzuen eskuin, entxeatu da. Eta apalei botatu du Imanolek, egia jokaldia bat zela iteko. Bigarren txantxoa beraz denek batekoen zat, ez dakit horrek egin duen ez zerbait aldarazi duenez. Esake hon bat, motxian, Ibanek. Untxar eman duena alerea. Eta ondotik biharren pilotan Iñaki Etxeberrik eta derra da indo. Egia pilota ederra zila eta bazuela autoa. Eta biziki puliki pausatu du pilota eta tanto egin.
Hala, eta denek bateko pilotariak behaz segidan jartzen dira partidaren barnean. Hala ez duzte usten azpandrak sobera joitera tentzinat eta segidan lotzen duten beraz marka 3 eta 8. Iban egi ikusten duzuena abiatuko dena botatzerat beraz, 3. helikotz. Alionta luzeago egiten du, hemen gure sekuntarat. Eta tantoa ezin ere eman pilota hoi Imanol Goyenetxek. Eta lehen botea beraz... Matxinek bakatu. Matxinek stanzionean da, eta azparnen, bestenaz, zaharek segiko pilotaria da. Eta bigarren botea segidan Ibanen dako, beti Matxinen gainean. Bai, sobera jotu du, eskapatu zaio xarerat eta xake jefera. Biadura emekian ikusi duze beraz pilotai ezin duela karreatu eta xarearen gaineko aldea joan dela Iban botean. Beti eskuineko aldeuntarat, baina aldeuntan untsak lausitu du. Keinu Ibanek baina ez du hartu. Eta deja da, inore, Iñakik biziki polieki. Biaren pilota badaki, ez da besa ondia Iñaki, biziki polikia da pilotan eskoa biladu. Eta bere bigarren tantoa egiten du, dejadaz. Eta hartu duten pausak efetua eman du emaitzan hasteko. Zenta 2 puntutan horbiltzen dira berriz denek batekoak. 8 eta 1 galtzen zuten, eta 8 eta 6, 5 puntu segiren egintuzte. 2 puntu botetik ere. Eta berriz partidan dira perdeak. Kasu hau, duitzen zautan frango gura emana zuela Matxinek pilota hoi eta eskapatu dako. Hala, eiduri dute, haidirela untso sartzen partida urtan, denek batekoak. Segiran lotu dira, eta hala. 7 eta 8, lehen berdinketa ikusiko dugunez. Iban berriz botean, eskuineko aldera toino. Untsa eramaiten Matxinek pilota hoi, kaskorat. Untsa kurutatu zoino Iban egi. Pumpe makor bat hor bentsu dut. Eta ez da berdinketarik izanen 8etan hasteko, zenta azpandarek egin baitute 9. pundua, 9 eta 7 finala hontan. Biadura emekean, Ibanek ezin duela pilota hoi bildu. Eta zuzenerat heldu gira, beraz, Matxin Monakorekin botean. Sake ona, eta tanto. Oskoa, eta 10. pundua. Eta 3. botea. 3 azparneko Matxin Monakorentzat. Eta 2 bote Iban egirentzat momentuan. Lehen markada untan beraz. Eta emaitza, frango edekia beraz, 10 eta 7 ikusten duzu emezara, horrekorean. Partida horrekatia, emaiten du. Berrizake hona eta untsa ikarri Iñakik. Iban. Horrekodea. Ona, errando epaileak. Zeltasuna biztan da pilota horren biltzeko. Eta beraz, hamika, ez, 8. pundua bakatu noiz baiteko entzat. 8 eta 10. Matxinek faltaina zuen hor. Ibana. Bere besake biziekin, mina iten aldo. Gaida ere sartzeko haintzinet eta airetik.
mementoan ez balimaduko kusire jokaldi horien egiten. Ez bizpairu aliz keinu egin du, binen ez du hartu momentuan, alinuntan eskuineko alderat botatu du. Hala, hori ere ez da menturatu. Eta berriz derradain txatzen, Zabatzen du bersua untsa Imanolek eta untsa kurutzatzen eskuineko aldeuntara eta baina Ibanek ere jeferra emaiten. Iso bizia Ibanek, Zerzen delaik. Eta goraxo ere ari da iduriz plazaren gainean pilota egiten du, beraz urgunago egiten da bere pilota. Aliuntan atika. Diluzia bizki untsa. Agotzeko jokoa, aliuntan zer egiten du, luze aliuntan. Miniten du, Imanol joan beharko bere lagunaren laguntzeko arainan. Joko agotzen ari da. Moitzeute bizki untsa, tanto ontan... Eta bizi da. Zer egiten du eskuineko aldera, eta airez lotu beharko, eta ona da. Esegitzen du, eta Ibanek urgun... Imanolek ere maiten, baina eskapatu dako, jendek ere apreziatzen dute pundu-punit hau. Bai, bizki untsa ibiliute, denek batekoek pilota tanto ontan eskuinetik ezkerretik eskuin, eta eskualde guziak minatuz. Eta azken pilota horretan, maikimunako, defentsan zelaiko, eta mosmetretarik nahi izan du biskat agotu pilota. Aukariari pilota sobera eder gauzteko eta egisku pixkat hartu du eta eskapatu zaio xarerat. Hala, eta berriz pundu batetan dira denek bateko pilotariak perdeak. Behatzi eta amak, eta bigarren pausa bat hartuko dute lau pilotari horiek. Eta horrek uste ditugu bereziki azpandarrak hor, zuen egin zinean. Biadura nik ikusiko dugu, beraz azken punduetarik bat, hor Imanol Matin Monakorekin markatu. Hor, aldeuntan zen Imanol, bere ezkerrarekin. Beti pumpeka kola batzu, plazan, aipatzen ginean bezala lujaren gainean, nolaz ez? Bai. Hori da, zangoetan behar da erne izan, pumpe makur bat iten dilaik hor behar da fite mugitu. Horrein dira, sumit urte, xan xorraze zure aizan zira, lehenago batzu ez ziren espartinekin. Ahunt galdu da hori, badira hori helduak ari direnak edo... Ez. Zer zapetak aldatu dira edo zer... Gu hartzen ginen eta lujan gainean eta espartinekin. Me guai, da ultzatxipia izana dena, guai bat pentsatzen dut, helduak iko direla guai traileko zapetekin. Traileko zapetek bat uste eta... Lotzeko gehiago... Krampona txipi batzuk eta bizkiuntza eta lotzen dutena eta lurra eta egia zangondako aixe obikio da tenisikin hartzea gu hartzen ginen kriston ampulak biltzen gintuen baliatzen gintin partida luzeat balimazen batzuetan 3 pare behar ziren bi galtzardi pare animaleko zinema zer egia alde jotaik hobekuntza bat badela balditzen aldetik hasteko siur. Zapeta bereziak traileko zapeta horiekin hobekiago egokiatu da plazan hartzeko eta bereziki lugaren gainean. Lugaren gainean bereziki. Hori da. Jakin dutena egun milesker xan, milesker zure jakitan zunarekin, teknika ikuspunarekin gauza bat jakin dutena eta raiza entzulek ere jakin dutena. Diginten partida eta zenta hor partida tinkoa da eta bat bestiari frango urbil dira. Lehen berdinketa ikusiko duguna zamaretan. Imanol goinatxurun. Untan ere urgun izanen da ezkerretik honeatzen. 25 metretan baita. Untxa ataka, zehataka puita egin duena Ibanegik.
Eta hor dugu bailen berdinketa hamarretan izan dena beraz. Hamar berdin. Bai, pilota moituta, aukera bazuen, moztu du ezker perfekzionean Ibanek. Hamar berdin, jendeak ere txalokan olaz ez? Bai, partida poli baten ikusten nahi gira. Eta jonkoa, frango edekia, ustean erraiten ginoen, frango fite joiten zela sortzi eta bat bai ziren. Hala, hori da, Jo normalski lujan gainean beste antailetan dena da joko gehiago ikusten dela. Sortzi eta bat hamar berdin. Esake hona, Ibanek, bien artean. Ezkerra eta eskuinan artean, erdian, sekatzea beti hona da. Malan koinetxa, honea talo bezala. Ibanek, zatik. Sobera gura zen aliuntan eta joan da xarerat. Bai, kasik sobera untsa joa. Sobera untsa gozatua, eta eskapatu zaio xarerat. Penaz, berarentzat, eta uste dut bizki untsak hausitu zila pilota hori eskuan, barnean, eta nik uste joaren zen aski urgun pilota hori. Eta beraz, mementoan, beti azpandarek atxikitzen aintzina. Pundu bat balimada ere, mementoan beti aintzinan izan dira. Botea, ezker jarat, untsa ere maiten pilota inakik. Eta urgun emaiten Imanolek. Manol apaltzeko aldiuntan. Aldiuntan Iñakik eraman du pilota hoi. Untsak askorat kurutzatu Ibanek pilota hoi. Kasu aintzin oktan aldiuntan Iñak irotzen, ean erdien den uzten du. Pilota erdian, pilota edera. Ez eta ez duen untsak askoan kokatzen pilota hoi. Iban egi, bai. Justu edera hoi no, indartxu. Labur aldiuntan. Untsa jokatia. Zinez, untsa egiten ditu batzuetan labur, estatzu, jokoa hagotzen du Ibanek, Bai. Azpandarek mugua baute hori noz eginen dute, dunek batekoek. Ibanek, bai, joiten pilota horren txika, eta untsa emaiten ezkerreko alderat. Eta Imanolek ere emaiten. Hainiz pilota joiten du Imanolek alere, bakarrik hamarretan gira. Kasu, ez tenez, sobera akituko, ikusten dugu ere, hatxa etzin hartuz. Elgarri trabatu dira, hor, bi ekipak. Biatura emikian ikusiko dugu hor, zegertatu den. Berriz eman dute, ez da jauserteko. Berriz, eta beti hameka eta hamarretan gira, azpandarrak berriz, beti aintzinean beraz. Bai. Epaidak berriz emanen du pilota hoi. Eta berriz abiatuko da botatzerat beraz Matin Monako azparneko noiz baiten elkartearen kono iridina beraz. Ezkerreko alderat, Iñaki Etxeberrik altzatzen pilota hoi. Eta Imanolek berriz gibelerat. Manol pilota horren txeka jun behar. Barnean da mementoan. Ez, jalida. Jalida errandu Gilbert Dukazuk eskualde hartan. Eta beraz, berdinketa bigarrena. Hameketan. Hamekana berdin. Ikusten dugu, mendaizarrak behar iniziatiba gehiago hartzen.
jokoan. Arrotzen gehiago, bai. Arrotzen, eta nahasten gehiago jokoa. Manolek ere maiten du mujura, bere ezkerrekin behar luke kurutzatu gehiago, zer diozu esan... Bai, boltaka ideki behar du, bai, biskat gehiago. Egia erdik aldea dutzen dila aniz, bai, sofritzen du, Manolek ere aniz pilota jokatu du, ustean ikusten ere iruditzen zaukun piskat akitua punduaren bukaeran, eta horre amor eman du, eta lehen aldikotz denek bateko pilotariak aintzinan pasatzen dira. Puntu tipi bat balima da ere. Hamabi eta hamika beraz. Denek bat aintzinean, lehen aldikotz. Bai, egia, eskuineko parte hori ez du hainbeste baliatzen. Bai, domaia berarentzat, baluzke soluzioane batzuk atxemaiteko eskolde hortai. Batik, untxasko egina. Hori indu, hori. Untxaila kortua zuen jokoa. Bai. Eta hamabina, berdinketa berri bat beraz partida hontan. Eta bai, eta badakite egiten ere, ezpandarek, untxa. Pilota aldatzen du, maitinek. Bizisako bat behar ba. Bai, berri bat. Egia pilotak hemen ez dira ras eta egoaldeko moldean. Hemengoak berdintziak dira orokorki pilotak guziak. Difentzia hundiena egiten da, eta zoin den berria, zoin den aizana, zoin den joa. Berrikitan ikusi dut, Ostibartarreko ekipentzat bereziki, pilotaren lagua alderantziz emaiten dute. Baduzu horrena usaia, zer diozu hortaz, ez dakit gutiago huigatzen dela pilota homen? Eta esake falta induktu matxinek. Egia egan, ni egia laguekin bada arrazo bat, usu sintxikatzen dira fite, bereziki gutronan gainean, eta pilotak. Eta azkar hau da lagua egia alderantziz ezagiz. Gauza da, eragina badila pumpetan. Eta motelago ateatzen dira. Zidauten dute gehiago, azkenien pilotak ez dira, ni zaizkit sobera gustatzen. Sobera motela atxamaiten ditut gero. Hore erraiten zuen, pilotara egileari galdekiten zakola, lagua alderantziz emaitea eta gehiago irauten zuela partida. Alde hortaik ez da da pilotaren kalitatean dako hor badaz gehiago erteko. Faltatik opari bat eman duena Iñakik. Eta hama hiruna berriz izanen gira. Berdinketa berri bat, hemen. Laugarrena. Eta jokoa beraz oino frango idekia hemen finala hontan kanbon. Ezin da jausegan, Usu plazako partidak hola dira. Maost arte, maostoko joarte tinkoa, eta hor azkarrenak egiten du difentzia beti. Manola kalliuntan urgun botatu du, urgun luzatu du pilota bai. Kafu, entzin hortan, Iñaki segitu du, behinan, segi. Errandu Gilbert Dukazuk, ondoan zen, behazuntza ikusi luke. Iñakik ontsa ezkerreko alderat. Pumpe kakol bat, Ibanen dako eta Maleruski ezin du ereman pilota hoi eta gorre izanen da berriz. Azpandarrek atxikitzen aria, mementoan aintzinetik. 14 eta 13. Erdulemiken ikusi duzu, beraz, pumpe txarroi egindakuna Ibani.
Eta zuzenezkorat dinen gira. Hala, hori da ez da frustrazionik ukan behar, lugan gertatzen dira, horako tantoak. Ez zuen jeus berezirik pilota horrek, pumpe haikin, izaiten aldira horako xantze asko tanto atzoko. Hari, Iban, ezkeraz modutu beharko heltzen da, nunbitan? Pilota edera berriz maitxinentzat, jotu. Urrun, Iban elu da, 25 metrotaraino, eramaiten alere. Eta Imanol Goinetxeko aintzin hortan. Aliuntan ezkerra. Perdek sofritzen dute, defentsan dira, menan mementoan txikitzen dute. Horbilitzen aintzin hortan, piutta bat. Bizi da oino, zimentan ari dira hor bi aintzinariak. Untsa joa, maikinek. Hala, untsa. Aliuntan kurutzatu du. Eta untsa defenditu Ibanek, Iban usten du aldiuntan bere lagunari inakiri pilota hoi. Eta Matinek untsa luze kaskolan joz. Eta bai, eta Inakik amor emaiten, sarea joiten baita bere pilota hau. Eta 15etan partida erdin untan, beraz azpandarrak pasatzen dira 15etan. Pausa berri bat hartzen dute. 15 eta 13 ikusten duzuen bezala. Naiz eta koloreak ez diren arras aldekoak. Baina emaitza hor da 15 azpandarentzat, Imanol eta Matinentzat, eta 13 beraz denek bateko pilotuentzat. Iñaki eta Ibanekin. Hala. Ikusten duzuen bezala beraz bandera bereziki ezkerrekoa mugitzen dela, beraz horrek nahi du badera haize pixkat eta ez dela itogarri bero hai. Pilotuentzat bereziki. Naiz eta itzal pixkat konten dira joiterat. Bai. Arbitre batzaileak bi aitak, Christophe biztan dena pilotako munduan ezagutua dena, bere semearekin hor eskoineko aldean, eta bestaldetik beraz Iñaki Etxeberri bere aitarekin. Aholku emaiten nolaz ez? Hori da, eta ez da, kalme egon behar da, finalak ez dira egon guzi jokatzen. Hor memento importantian dira, partida erditsutan, emaitzatinkoa. Hala, behar dira, burua hotz behar da txiki. Zenta, lemizikoak idurak ere agertzen dira, eta goiti, azkarrenak behar luke difentzia. Hala. Dena bero balima dare, biziki importanta da, beti ideiak argia txikitzea, eta hotz, buria hotz. Hala, artetik erraiteko behar pausan honen artetik, eskolegiko xapelketen finalak aintzina segitzen dutela, eta bereziki heludan asteburuan finala andanan bat izanen dela, eta bereziki esku-uska hortziale atxetik izanen dira bai artekoak, bai bigarren mailekoak jokatuko dutena iolin, horiek izanen dira lehenik gaztetan, artekoetan Abarratiako Mikel Argindegi eta Etxeberri hariko direna Unai Pagegi eta Tomas Azketen kontra. Eta ondotik segidan bigarren mailean hor lehiatuko dira Iñaki Goikoetxea eta Benoa Errika, hariko baitira Irisartarako Paulo Bidar eta Julian Etxegraien kontra. Hala, hori, hortzileko eta berantxako aipatuko dugu segidaz, eta izan dira ere gazteak hariko direnak lehen asteburuan bakotxak beren finalean. Baina hor dinen gira zuzenerat, eta pilotariak berriz dinak baitira kantxarat bereziki Matienekin hor, botean abiatuko dena, beraz, bigarren partidaren erditzu, partearen zalbarkatu. Hama bost hama hiru. Sake Samina Makimonakok. Bote bat, sartzen duena, bere laugarrena 6 eta 13.
Besoa handia ditu Mekimonakok, eta sakatzen du ere fango plantan. Leontan ere denboa hartzen du. Untsa egin du zenta, untsa baliatu dako zenta botez sartu baitu. Sakean. Berri sake bat. Sake berri bat, Leontan luzeago egin du, baina kausitu duen ere botea sartzea. 17 eta 13. Beti atxekin garriak dira, sobera ketu gabe, egungo denboarekin. Bai, tanto erresak dira hori. Indarrik gastatu gabe. Sake berdina inen duen. Bi aldiz egidan erdi, eskuin. Labur eskuin, imanek emaiten, airetik, untsa asko matxinek. Hiru bote segidan txan hori zen? Bi bote gehi bigarren pilota, bigarren pilotaikin. Hiru tanto beraren zatazteko. Eta berriz bost ponduren deskarta. 18 eta 13. Eta ustean erraiten nuen, Imanol Goinetx pixka takitua egin iduritzen zaukula, azpandarrak berriz entzina joiten. Eta momentuan, pausak berba honekin dakote, nekeziak aldiuntan ere Ibanentzat, baina ere maiten pilota bai. Hau ere, urgunukaren du Ibanek, eta ere maiten. Imanolak txartu du iduriz pausa horretan, ongin dako, untsak pausitu baitu paretan pilota hoi, hau ere, untsa, goragoa eri da. Gurutzatuz pilota hoi, ezkerra izanik. Eskuina ere akusten du baduela, nahiz ezkerra izan bani bada ere. Erdiskapa da Imanolek. Tutakin peto behinan, bizi da hoi no. Bizi da, Barazuna izina, gibelerata joiteko, behinan... Nahi izan du defenditu ezkerraz, Iñakik, biskat hartia zen ere, eta utzindu. Ziloska egiten nahi dira, hor... Hemeretzi eta 13, hiru berdin ziren, hiru berdin eta seipondu hor da, lego, zerita botearekin biztan dena, binan emaitza hor da, eta ziloa hor da. Eta falterdi gandaukuna hemen epaileak Gerarretxe Barnek. Haren falterdia, beraz horrekin egin nahi du, berriz botatu beharko duela. Doidoietaik, beharrik, eta ez zuten ere maena izan Ramenda iztarrek, pilota hori, sake esamina zen. Eta Matxin Monako berriz abiatzen botatzerat. Benkoan, ezker. Eta laburago. Iñaki gibelkatu beharko eramaiten pilota hoi. Imanolek, untsak urtatu bai, pilota edera. Eta Ibanek ere untsak eramaiten erreferaratik. Imanol eskunaz. Eta untsak sartzen gogotik Ibanegi. Joko egiten dute lau pilotariek ere hor, eskuali guztieta joiten baita, alde honetan ezkerreko aldean da, eta berriz gibel Ibanegiren gaindat, punpetzara eramaiten, bainan. Botoidaren kanpoko aldeat jonda pilota hoi, eta pundu berri bat azpandaren zat. Hogoi garrena, beraz, bigarrena markadan ere,
Bai. Azpandarrak aintzinen pasatzen txan. Bai, kasu. Uste mali bat uste eskapatziatola, kasu. Hausten aldute. Zazpi pundu segidan hitz egiten du eta jokoa bizten dena gogortzen ari dena, ez dugu errepikatuko bero dela ere, beraz, berriz din beharko da horien txeka eta gehiago antzatzerat ere. Beraz, hainitzindar utzi beharko duzte denek batekoek. Ali, zer gertatuko den, anartean Matin Monako botean, beraz. Pilota luze bat oino. Kasu Imanolek zer eginen du, atakatzen da izin horretan, konfientzian dira Azpandarrak, baina Iñaki ere, Iñakik ere, diuntan ardietxe du, eta Azpandarren pundu horien, pundu luze, pundu horien moztu du. Bai, dinamika hori behar zen, hautsi. Bai, hori da. Hamalau garen beraz, area horbentzen dira partida erditzutik. Ia Ibanegi gaiden eta hor, saketik miniteko, baino sartzen du, lehena sartzen du. Ere maiteko gizan zen hori. Hor, sendi da, ere lau pilotarientzat, hor ofizio eskas pixkat, hor bereziki isak erreferan. Kartzeko moldean diren sakeatzuk ukusitugu utxinak. Ibanegi berriz, labur, baina sobera labur. Laburrei. Ogoita bat, eta 16, eta 15 barkatu. Falta beraz, bigarren botea falta uste dut, espanima nahiz okerra diagin zuen bat ustean. Eta berriz abiatuko da botatzerat beraz Matin Monako, denbora hartzen aldi guziz. Txake una. Una eta pundua gehiago dena. Ogoita bi. Hiru. 6 bote. 6 garrena beraz Imandolentzat. 6 handiz da plazan. Ogoita bitan dira. Hori da, jakinez partida ez dela oino fini. Egiten du bere botearekin, untsa nahasten du, batzutan labur, beste batzutan luze. Eskuin, ezker. Aldiuntan untsara emaiten du Ibanegik bote hoi. Imanolek ere gutxi. Kaskora, tuntza aldiuntan Ibanek. Sinesten dute hori denek batekoek, ez da fini partida? Ez da fini. Ibanekik aniz pilota joekiten da. Hori utxindu. Akidura ere, markatzen behar da. Tanto horra dira beraren zator. Hoita hiru eta 15, kasu, 8 pundu anitz da. Ikusten dugu Iban burua apal, hainan senditzen du presioa dulak, akidura ere. Eta punduak beti gordi lamentoan. Ez dute baita zada soluzioneik ikusten ere, hola. Matin botatzera taldiuntan eskuin oino Iban egiten geinean, untsa maiten Ibanek. Untsa kurutzatua.
Manolen ganika, aliuntan zer ginen du hain ukurtzatuko. Untsa, ez denan luze. Ibanek atakatzen hain zinortan. Beti bizi da. Petxarra, untsa eraman eta... Bizi da. Epa irak ez dute usegan, segitzen du punduak. Hain zinortan, sekatzen ditu punduak alainan. Punduen txeka, joan behar dute nek batekoek. Eta horako bitan ere sekatzen duzuaren guztien da... Hori da. Piskat, emaiten duzula zure burua eta usuratzen bezala. Bai, partida estapenean inditu bizpairu pondu xoragarriak inakik eta guai nik uste aurkariek konpreitut ere eta irakurtzen dute hobekio ere bere jokoa. Eta jokaldia ikusi du, Imanol Goienetxek eta zuzenean joan da eta Inakiren derradan bila eta kontratu du segidan. Biziki puliki. Eta denek batekoek segurazea pentsatzekoa den bezala galen dute pausa berri bat. Ikusten duzu emaitzak, hasik 10 punduren diferentzia, aniz da. Bakarrik 6 pundu faldazakote azpanarrera ere maiteko iparaldeko xapelketaren titulu hau. Abiadura Amerikan ikusten dugu azken gestu batzuak. Eta 6 pundu bakarrik ez dakote falta beraz azpan narentzat. Bai, difentzi koskoja, Pentsatzen alda, ere azken kartutxak botatuko tuztela denek bateko jokolariak. Nik segituko dut gitarra hauekin, ostean aipatu ditut heluak hariko direnak beraz bai bigarren mailekoak, bai artekoak heluen ortsialean ionlin. Baina gazteak ere hariko dira biharamunean eta heluen asteburuan bai larun batean eta bai igandean. Larun batean lehenik izanen da ezperetan goizetik hasiz hariko dira B mailekoak. Umetxoetarik hasiz umetxoak eta kimoak hariko dira goizean. Eta arratsalez izanen dira gazteak eta hirugarren mailekoak ere, beraz, 5 partida izanen direna, beraz, denak eskuuska helduden larun batean ezpeletan hori. Eta igandean aldiz, beti gazteak izanen dira, binen A mailekoak, horriko dira umetxoak, kimoak eta gaztetxoak, hiru onta egoiti, beraz, lakarran izanen dira. Beraz, partida handana bat eta bereziki finalak eskuuska, bine ez eskuuska bakarrik. Finala handana bat izanen da lehen haste buruan. Beraz, ez ditut denak zerrendatuko, baina luzekoak ere izanen dira. Bai Donapaleun, bai Doni Manilo izunen heluden igandean lehen mailekoak. Eta joko garbia ere izanen da, luzekoak ere ondokoan ustaitzen eta oiartzunen. Eta finalak buratuko dira ustailaren 26an, beraz Getarrin izanen baita joko garbiko finalak. Horiek emanak, badizue beraz gitarraua ondoko astendako eta ondoko egunetako. Beraz dinen gira segidan zuzen eratemen kanboko agabotuntarat. Eta hor beraz segitzen duzue beraz gaztetxoen finala. Eta mementoan azpandarrak ditugula nagusi eta untsa abiatuak ere finala untan txan. Bai, difentzi polita dute, oita lau 15. Nausi dira, aski azken bolada untan, maosta maihiru eztan ziren ostion. Nahi du, dinamika egentzat dela mementoan. Azkartxo ikusten dira, mementoan, eta Imanolek Maitxinen sakeak ere desamasiak egiten ditu. Ataka biziki ederain du, Maitxinek defentsan ongi... Konfientzion dira azpandarrak, aintzinean dira, irriskatzen aldute. Iban. Laburra aire, Ibanek zer eginen du, urrun jo egiten du, ezkeroko alderata? Untsaioa hori, untsaioa, bai. Hori da. Matin joan da pilota horren txeka, baina ezin du honeatu. Iban gai da, olako jofinen indiko, beso biziki bizia du, posturak biziki pulitak. Estiloa agarroa du, egia egan.
Ezkerraz ezin duena ereman pilotai beraz Matinek. Bai. Eta zuzen naten lugira, beraz hamasei denek bateko pilotarientzat, eta 24 beraz azparneko noizbaiteko pilotarientzat. Eta Iban Hegi abiatuko da botatzerat. Denbora hartzen du, oino sinesten dute. Bai. Leuntan zer egiten du Ibanek eskuineko aleuntara eta Numitan zen, behinan barnean da momentuan. Iban, ai. Kormanta izan da hor, aintzinean magaratu egin du, behinan magaren azpiko alderatuan dako pilota hoi. Bai, ziloa haundia zen. Eta azken 5 puntuetan sartuko dira finala hontan azpandarrak Imanol Goinetx eta Matin Monako beraz. Haurik, olakoak giletik ibiltzen zielaik, ez dira utxin behar, ez duzu olako aukeraik eta pilik ukaiten ala, beraz dituzunak behar duzu baliatu. Eta Moloroski bere aukera utxin gidun seko, eta Ibanek. Xakea eskuin, xakea hona. Ibanek eramaiten xakea hoi, eskuinetik. Imanolek kurutzatuz beti. Imanol noin oiten txeka ezkerraz. Eta Ibanentzat izanen da baino. Aniz lehiatu diren bi pilotariak ikusi ditugunak atxalde honetan. Baina momentuan, azpandarek gaina hartzen dute. Denek bateko pilotariek. Iban kasko, baina ez, eskapatu dako. Kasko, eskapatzen daikotuko dakote partida hau. Ostian azpian zuen, magaren azpian, hau, galniko aldean. Piskat presaka, haida hor. Burua apal, besuak, ez zaki sobra zer egin hor. Akitua iduridu Ibanek, saniz pilota jo egin du egun. Sakionea, Luzia. Kirentzat izanen da, hain maiten da, alun bezala altxatuz eta barrean da. Segitzen du jokoak. Nahiko indu hor, hinakik sake biziki zaila zinen baiteko. Azpandarra konfientzian Matinekin, airetik. Ibanek sekatzen oino pundua hor ezkerreko aldera eta mementoan ona du. Aleuntan luze. Inakik ez baliatzen pilota hoi. Aintzinan egoiten da. Defentsan oinu perdiak. Eta min egiten Matinek pilota luze honekin. Iban jon beharko seka. Momentuan atxikitzen dute, joko egiten dute ere azpandarrek. Pilota edera oinu Matinentzat erdi hortan, zer eginen du. Luze. Iban, 25 metretara egin beharko seka. Burrago aldiuntan azpandarrek. Airetik ere, bena ez baliatzen. Pilota edera inakirentzat. Seatu du hoi. Bai. Ostion Ibanek utxin du jokaldi bat agontidik jazena eta guai inakik. Ikusten da, dudara sortia da, iduriz denek bateko jokolarien buruan. Eta abiadura emekian kamera horrekin ikusi duzu ezinez magaren gaina joan dela. Daldarraziz maga hoi. Eta hinu pundu besterik ez. Azparneko pilotarientzat ere maiteko xapel hau. Matin Monako botean, aldiuntan Iñaki lotu beharko. Baina ez du ere maiten. Eta bote berri bat. Hogoita sortzita amasei. Bai, partida utxia, partida utxia. Zazpigarren botea beraz. Hurbiletik ikusten duzue. Denbora hartzen duena Matin Monakok botatzera duen eintzin.
Labur hau ere, altxatzen da untsa Ibanek aliontan. Imanolek bere ezkerrarekin, uste nuen kurtatuko zuela, ezkerretik ezkerrat eta xantza pixka batekin. Izin ez hor. Beti hola da, denen berra bauzulaik, ez da uste sekulan zure alde. Eta txaloak entzuten dituzue, azken pundua baitute azpandarrek, 29 eta 16. Azparaneko alderat joanen da xapel hauak urten. Bai. Ez dugu sobera ikusten, gauza galdatzen aldiren. Sobera eskarta hondia da. Ez. Iban akitua iduritzen zauku, hor? Bai, gaina hartziaute errotik eta azpandarrek partida honetan. Eta Matin Monako abiatuko da botatzea azken aldikotz partida honetan. Urrun hau ere, eramaiten alduen bezala. Iñaki Etxeberrik. Oino denek batekoak urrun dira beti. Labur aire Imanol. Haure labur da. Pilota edera ukanen du hor, eta ez. Ateratzen da. Eta partida beraz ere maiten dute. 30 eta 16. Bai. Lehen partidaren erdia frango tinki zen eta azken berdinketa 13etan izan da. Baina gero sentsu bera joan da partida hau zen. Bai, garbiki, neta hautsi da partida hori. Hori haipatzen girin ostion partida estapenetan usu denak eta indarren neurtzen hartzen dira. Eta 15 goiti beste realitate bat da. Azkarren egiten dute diferentzia. Beti eta gaur. Eta ez da dudaik azkarrenak ziren eta azpandarrak. Azpandarrak beraz, azkarrenak eta xapeldunak aurtengoak beraz eskuskako xapelketa hontan, iparraldeko pilota batzordeak antolatzen duen xapelketa hontan. Beraz, horiek dira Imanol Goyenetx eta Matin Monako nagusitu direna, beraz, denek bateko pilotarieri, 30 eta 16, beraz, denek batekoen konduari ziren Iñaki Etxeberri eta Ibanegi. Hain hortan egonen gira, pausaino bat eginen dugu guk ere esan, eta utziko ditugu, beraz, sariak barkatu maiten, eta gero berrizinen gira, beraz, finala nagusiko lehen maileko erat. Beraz, istantarte egiten dautzuet. Olako proiektu bat muntatzen delaik herri batian, nik uste importanta den parte hartzia, enetako hasteko iziarri importazioen parte hartzia, eta ene familiaekin eta ene hauzuekin, eta herriko jende, beste jende batzu ez dugunak zautzene, zenta huai ez baigira ardurako utzatzen, zinez denak kontent huai nik uste, hortan parte hartzia.
Donazare jatzartu da, iduriz. Hala duela 3 urte Donazareko tamboradakoek deliberatu zuten haren 30. urte betetzea ospatzeko beharra. 3 urte berantago hortan ari gira. Uztailaren 24 eta 25 ariko gira kontrapas ikusgarria emaiteko. Beren zenako sartzen zizte gure entrenamendu gunean. Zertira jende xaharnio lutsi berritik eskapatuak? Gu gira les vieux amis de la vieille Navarre, le vieux, elkarte formatuaren gileak. Ta gira Donazarrek Baxenafarroako historian izan zuen garantziaren ikertzerat. Ikusgarren gai orokorra da transmisioa. Ez da ikusgarri historiko bat, badu parte bat, nun agertzen dira zer pasatu den Donazarren eta Euskal Herrian, baina ez da ikusgarri historiko bat, eta gaurko realitateak ere aipatzen ditugu, bai islariak, bai indarjokoak, bai kumak, bai beilariak, bai Madalenako ordokiko enpresak, eta umorearekin, xantza badugu olako idazle bat ukaitea, Guillaume Irigoyenekin, zeren bere umore eta izdioko famatuak argiki agertzen dira ikusgarrian, eta da ikusgarri goxo, iringarri, polit bat uste dut, humilki erranez. Carlo Magno, kokaino mano zira? Eta nola uste duzu kudeatzen dela Europaren eineko imperio bat? Ez du lo egiteko denborarik ere usten? Eta bai, Carlo Magno bano gehiago, kokaino Magno naiz! Aheman biziki aberatsa izan da Guillaumekin, berak badu bere ikusmoldea, nik badu nire ikusmoldea, badu bere humorea, nik badu nirea, eta bezinez elgarrizketa biziki interesgarriak atera dira, batzutan ez giren ados, batzutan bai, eta bakotsak egin du urratx bat aintzin, urratx bat giben, baina azkenean zinez aberasgarria izan da esperientzia biziki ona, zenta ez baita erresa beti ukaitia idazlea ondoan, zu baituzu zure ideiak, eta idazlea hor da, eta behar da errespetatu ere idazlearen lana, eta bikain atera da, eta aberasgarria zinez. Astapenetik nahi ginuen profesionalekin lantzea, gu arrunt amaturak gira, eta beraz bai kantuan hartzeko Thierry Bizkarrirekin, antzerkien dako David Ondartzekin, dantzarien dako Patrick eta Patricia Larraldekin. Olako jendeekin hartzerat motivazio gehiago emaiten du, badakigu norat nahi dute joan eta konfiantza eginez besegitzen dugu haren ideiak eta bidea. Badakigu Donazarren pixkat frentximenta aspalditik bilakatu da eta Euskara ez du toki handirik eta erronka bat zen guretako. Beraz berriz eman toki bat Euskarari eta bai ikusgarrian baita ere gure arteko harremanetan. Donazarre ez da fosilizatua eta ari segitzen ari da bere bizia, duela 2000 urte bezala, jomatarrak hor ziren, eta gaur ari gira gure bidea segitzen. Biziki konten gira Donazarren pasatzen denarekin, zinez jendea motibatua da, engaiatua, nahi dute gauzak ongi egin, beraz posten gira zinez. Lehenbiziko aldia hori iten dutala eta nintxun hoak zen pentsatzen isin lana bazela, baina ez holako lana, baixi hono lana iteko, baina helduko getxu, dudai gabe. Seur nusu untaik lambda zeit geldituko dela.
Kaixo agroekoizle, eus naiz, Eusebio. Interneteko .eus domeinuko zure laguntzailea naiz. Eta bi berri on ditut zuretzat. Bat, zeuk ekoitzitako elikagaiak saltzen badituzu, uztailean 9 euroan eskuratu dezakezu domeinua. Eta beste arlo batean lan egiten baduzu, baita ere. Bi, domeinua erregistratzeko laguntza nahi baduzu, hitzordua eskatu dezakezu nirekin. Gehiago jakiteko, eusebio.eus. Arratsaldean beti dakarren tristura, neretzat izaten da bakardade hurra, agitu nahi begia, Mario aldu gure egia, bide bat aukeratzean, gelditu nahi nuke nere lurrean. Tipitan Lourdesen historioa eta kantuak nituen batere entzun. Hasi nintzen zuten Xabier Lete ezagutuz, ez dakit 25 urtetan edo. Eta nahi nuen parte hartu proiektu eder hortan, aurten Sohutako pastoralean. Eta plazera da prefosta Lourdesen kargua ukaitea. Euskal kantagintza beriak hala gizako sediaz, ereintzian modernua, aitzindarien azia. Lourdes urgiondoen aman iz Maria Mujika, 10 hauren ama zen eta dakidanaz 2 haur galdoik zutin. Eta emazte maneota bizitzen ikasik zen emazte bat zen. Peru gurea Londresen, Zingulunarrak ekarten, hurra handikan etorri arte, guzio dantzarik ezen, ai hori egia, Zingulu, zangulu, Maria. Lourdesen kantuak zinez sakonak dira, hitzengatik. Melodien gauza bazuen Lourdesek, ahaideak asmatzeko gaitasun handia. Eta zinez hor pastoalaekin deskubritu dut nola bere bizitzan, hasi zen estilo klasiko batekin, eta urtez urte sentsible gehiago zen, sakonagoa zen, eta zinez edera. Politikoa baita ere poemak baziren, eta naturaekin beti lotua, eta hori maite dut biziki be bizitzan. Untsasek igintian, aldarik azaliak, ikustatiarik ahulskazetiak. Ahatzetik abantxu, kuia zen arduaz, destorbien lekuko inertzien mintxaz. Hasigia dantzan, pastorentako, Fabrice Penk gue dantzaiak asliaekin. Egin dugu teknika hasteko, algarrekin ber manea zaitzeko. Eta hor 2026ko urtailan, hasigia puntien jakastia, satanen puntiak, eta azken dantza sustute bai. Pastoral baten egitzia xantza bat duzu, eta xantza wano handiago dantza izatia, zenta be hamasei baizik ez gia eta be xantza bat duzu. Hamasei dantzaien gainen lau potiko gia. Ni pertsonalki betidanik maite dit dantzatzea, sustut sibeotar dantza. Sohita hokiko pastora naitzea enetako plazer handi bat da, eta ezen enian dudaik parte hartzia aurten. Hizkuntza ideio gu behar, oai itzatuk jarraiki, indar represibuai,
taigabe euskati jarki. Lourdesen obra sensiblea zen eta obra handia da. Beraz, bai, partekatu nahi dut albezain untsa. Inspirazio gehiago sentitzen dut gaztelaipeko gelako, zerbait egiten dit, emozione gehiago. Leite hangaztei, ametsak beharriztia, ene bihotza batetan, pasiaz beharriztia. Erregentak erraiten dizu, berdela lasai izan, tranquil, abiatu, denboa hartu. Zit lehen pastoala, bena badakit dutan adinaikin azkena dela. Gozatzen di butita behula, eta voilà. Eta izigarriko roitzapena dukez, enetako. Matxoekin hau dela soitako dantza eskolan jakasle gia guai, behaz importanta da ebai jakustia beste proiektu batela, maskadak, pastoalak, eta inba emaitia tipiek segitzia eta zentak ez gu bezala egitea jakasle bilakatu eta pastoal batetan parte hartu. Lehen emanaldia dateke ustailaen himetzian, ondotik gaian badateke bigeren emanaldi ostiale gaiaikin ustailaen 24an, eta berriz berrastian, ustailaen 26an, hor aldiz goizan emanik dateke, bedatzik eta erditan. Otsuandiari beraztaparak, noiz lotuko dizkagu. Gu komunikazioko komisioan gira eta EHZ da gurentzat, gurentzat uste dut, elkarlan bat, eta ez da bakarrik festibala, bada muntaketa, desmuntaketa, elkarrekin lan egiten dugu kasik 3 hastez eta hori bizikikulta da ikustea. Janen nuke EHZ dela ere parada bat Euskal Herri osoa lotzeko eta batzeko. Ukan ditugun galdera horiek beste pertsona batzuek galdetuko dugu. Guazen! Guazen! Nondik heldu zizte eta zerk erakartzen zaituzte festivalera? Ni altsutik heldu niz eta pesta egiteko heldu niz. Kamotik heldu niz, pesta egiteko ere. Bidarraitik diteniz eta liseotik aseniz festivalean. Gu endaiarra gera eta festivalera ekartzen dugu. Bera txanda egitera dator eta niri gehien bat ekartzen dit, jende ezagun asko egongo dela, festa giro polita egongo dela eta horrek gehien bat. Urtero etortzen gara festivalera, badelako momentu polit bat, bai Ipar Euskal Herriko gazten artean, baina baita Euskal Herri osotik datozen gazten artean ere loturak sortzeko, ezagunak ikusteko eta momentu polit bat pasatzeko. Donostitik gatoz eta etorri izan geha ohituraia. Ni ataratzetik egiten iz, eta festivalera belagunak, giro ona, azkenan da denak elgarrekin zerbait egitea, asparitik ikusten ditugun jendeak ere gurutzatzea. Ni Angerutik heldu eta berdin lagunen berrizi ikustea eta ere kontzertuak deskurritzea. Ni Amikusetik eta lagunak bezala, lagunak ikusteko, uda ospatzeko eta hala. Kontatu festivalean bizi izan duzuen oroitzapen bat. Nik gogoratzen dut, aurreko urtean egin zuen bero handia eta altxalili ikusteko egin genuen hilara gogorra. Itxiziguten atean, justo. Bete zen aforoa eta geratu ginen kanpoan. Baina oso ondo pasa genuen. Ene oroitzapenetariko bat, zen dela duela 3 urte, eginen janari txandan, tipulak mozten, eta eneria moztu nuen pixkat, astapenean, eta sopalena kenduz, oartzu nintzen, odola asko bazela, eta energia dilindan aizela, bazen odola tipul guzietan. Eta gero, urgenz, eta kompainia, eta orain nikel. Aurreko urtean gogoratzen naiz igandean uste duz izan zela, azken arratsaldean,
kriston bero egiten zuen, eta kumbia talde bat zegoen frontoian bertan, eta niri iruditu zitzaidan kriston kontzertua. Ura botatzen mundu guztia gainera, hori iruditu zitzaidan momentu oso politu bat. Nik baut oroitzapen bat, impresionagarria zena zen Manu Txauen kontzertua, eletan, eta gazte ginen garaian. Eta bat-batean egitea itzuli bat enen gainean, eta ikustea dena bete-betea zela, eta ikustea jendez betea zela eta animaliko kontzertu bat zela, eta kontzertu bikaina izan zen. Eta beste bat, anulatu izan zelarik denbora txejean, laguntzaile nintzen, eta gaiten nuen behia ez zutenei anulatua zela, eta skifen zen ikustea hien bisaia aldi horoz. Nik banuke oroitzapen bat festivalera heldu naizelako tipidanik, eta beraz, hori lotzen dudan oroitzapena da tipidanik ogia mozten nuela sukaldariekin. Ikusten duzen bezala bero handi bat bada, eta egin dugu komunikazioaren bideo bat, eta hartzan nintzen, kabina batean, eta egin bar genuen bideo bat, beraz, 20 minutuz edo hartzan, bizikuntza zen. Aurten, EHZ konfesional bat izanen da. Galdera bat etaren duzu eta konfesionik erandu. Beraz, etorri! Ene oroitzapena, ene lehen EHZ zen, lehen EHZ, txadan ginen lagunekin, eta ustut ibiako zela. Eta bazen ekitaldia 25 urteentzat. 30 dira, 25 garaian. Eta zer maiz bazen kontzertuz, eta normalki utxe egin berri ginuen, baina azken finean arduradunek jantzuztainik, joetan altzete txandat, ez da lan hona egin ginuen, eta sobera konten ginen, bazen eguzkia deutsten ari zea maiz kontzertuz sobera untsa zen. Ni gola momentu polita ere montaketan errekara bainatzera joaten ginenean beroari pixkat aurre egiteko eta sortzen zen giroa eta hola. Ene oroitzapen oberena, ustez aurten eraikiko dut La Patina kontzertuan. Eta aritzen gira La Patinarekin bihar, beraz eraikiko dut ene oroitzapen oberena. Ni oroitzen niz joan den urtean izan zela ezapurrak sartu zirelaik esenat, eta batek su hartu zuen. Ez dut izenik emanen, biziki irringarria izan zen, enetzat. Eta nizen idauze mendin, lehen edizioak, eta keniarkana pixkat oroitzen niz, gazte nintzen, ikusi nuen. Nun eta nola ikusten duzue EHZ, 30 urten buruan. Espero bide beretik segituko duela, azkenean Euskal Herriko eremu desberdinetako gazteak eta ezain gazteak elkar ezagutzeko eta besta eredu alternatibo bat ere eskaintzeko momentu bat izaten. 50 gradurekin, sior. Eta nun, endaian, kostaldean, zergatik ez, ondartzan. Edo aldrebes lajainen. Nun, espero dut hemen, eta iparraldean. Eta antzeko moduan, espero. Bai. Ondo baldin badoa, 30 urte barru. Hola baldin bada, oso ondo. Konforme. Nik 30 urteren buruan ikusten dut festivala ez nazun, biziki maite bitut erri hori, eta laguntzaile anitzekin, eta talde euskaldun potoloekin ere. Behar nik biziki maite dut bizardunak, behar 30 urteren buruan ez dakit nun izanen diren. Eta, zetak beti ere, zetak behar gehiago. Espero dut berdintzu segituko duela, giro honean, lekuko taldeekin eta ustez untsa da. Eta gu behar bada edo akampalikoa initz hobetuko dugu, edo behar bada etxetik inen dugu, ez da 30 urteren buruan, bizkarren aldetik ustez beharko dugu esfortzu bat egin. Ustez segitzen badugula eta geroz gazteak eta zaharragoak ere nahasiz untsa da. Nik ikusiko nuke zergatik ez egoaldean eta zergatik ez
izan gehiago iparralde eta hegoalderik. Hogeita 10 urte buruan, nik usten dut EHZ beti iparraldean, eta espero dut giro on horiekin, eta beti laguntzaile haintzekin, barba laguntzaile gehiagorekin, segitzeko festivala hau muntatza. Ezpeletako herria haurdantzarien bilgunea bihurtuko da uztailaren 10-etik 13-erat Gau-argi festivalain karietarat. Zatozte India, Espainia eta Honduraseko baita hemengo gazteak eskenitako ikusgarrien txalotzerat. Informazio gehiago eta lekuak erreserbatzeko aukera gauargi.eus webgunean. Festivaleko mertxan gira eta gure aurtengo edizioko t-shirtak eta hainbat beste gauzak saltzen ditugu. Egunon, zer erosi duzie hemen? Bi gauza biziki eder, t-shirta, geroaren lehen notak. Ze polita, ogoita 10 urteak, bikain. Biziki ederra. Eta tapak bat. Lujaren egitmoa, hori ez da urtengoa, me bon... Noizkoa da, hau? Ez dakit, jazkoa edo, jazkoa. Ta hemen Laida gurekin, egunon! Egunon, Laida. Zer erosi duzuzuk? Nik erosi dut joanen urteko t-shirta. Bai, hala. Crop topa da hori? Bai, biziki bero baita, olako t-shirta hartu da urtean. Bikain, besterik erosi duzuia? Bai, galtzerdi pare tipi bat, ala ere. Aurtengoak hoiek? Bai, aurtengoak, berritasun tipi bat. Eta hala, hortan. Zer idatzia da galtzerdietan? EHZ-ak 30 urte. Oh, me hor zer dugu hemen! Lukasen zangoak galtzerdi poitoiekin, ze polita! Urtean zehar arduradunen artean eta laguntzailean artean ere, plantan ezartzen dugu talde bat, fashionistak deitzen direnak, eta hor aipatzen dugu pixkat zer gauza saldu nahi ditugun, ze jantzi mota, eta nun, zein ekoizpen. Aurten berritasun bat badugu bai, eta hori serigrafia da. Etortzen altzizte zien kotoinezko jantzi batekin, eta guk logo bat sortu dugu, EHZ 30 urte idatzirik, tindu berezi batekin, eta zure t-shirta, adibidez t-shirtaren gainean ezartzen dugu logo hori. Serigrafiaren egiteko behar da formakuntza berezi bat, eta makina berezi bat egia da, beraz horrentzat badira bi makina berezi. Hautatzen alda, edo erabiltzea tindu bat segidan sukatzen dena, edo beste tindu mota bat, nun hor beharko den, piskatileak sukatzeko makina bat bezala, tindu horren sukatzeko. Hor, aro biziki edera eta bero izanki, hautatu dugu bigarren mota hori, nun tindua ez den segidan sukatzen. Horren dako, urbildu gira ustariztarretaz, ustariztar gazteetaz, haiek badutelako serigrafia makina hori, eta haiek egin digute formakuntza bat ostiralean, erakusteko nola pasten zen. Ez ginen bate uste, baina, aurten arrakasta gehien duenak kasketak dira. Guk atsemaiten dugu, ahunta frusak dire, baina saldu dira eta ez da gehiago gelitzen ere. Baina gira da kasketa horiek nostalgia hainit sortu digutela eta horrentzat atera dugu atal bat titauen, beraz gomidatzen zaituztegu zinez titau irakurtza horren ikusteko eta kasketa horien ikusteko. Eta ez hartzeko eta argazkiak bidali kasketa horiekin. Kasketarik ez da, baina beste hainitz gauza saltzen ditugu. Edizio berriko t-shirta bat eta galtzerdi pare bat. Galtzerdi horiek kiroleko galtzerdiak bezala pentsatuak dira. Eta gero baitugu biztan dena, beste urtetako edizioetako beste t-shirtak. Badugu burutako bat, tot baga. Eta sustut, aurten saltzen dugu ere bai,
liburua, EHZ-tako liburua, eta liburu bat erosita, oparitzen dizuegu ere pintza bat. Arratsaldean pilotazale guzieri hemen gira berriz Kanmoko plaza hontan eta beti gurekin Xan Parasu, arratsaldean berriz ere. Arratsaldean eri. Hala, eta gazteak ikusita aldi hontan lehen mailekoen aldi izanen da, eta segituko duzue beraz Eskuskako plaza lasoko finala, iparraldeko pilota batzordearen kondu izanen dena, eta hor beraz eukanen ditugu beraz bi ekipa. Eta horiek izanen ditugu, beraz, norrukoan ditugu, Xan, aldiuntan? Alde batetik goizeko izaran kondu hariko dira Unai Iribarren Xaratarra eta Vicente Zubiat, lehengo berezkoa, eta ondotik eta plagian ukanentuztea irekitikekoak, Bilu Ustar, Bastien Iribarren eta Iban Jauregi Berri. Pantailean, beraz, ikusiko dutuzu, beraz, horiek erran behar da, Vincent Zubiak edo Vicente Zubiat ari dela egun, baina ez dela pilotari hori hasi xapelketa hastapenean. Hori da, eta xapelgo hastapenean hasi ziren Unai Iribarren eta Iñaki Etxegoen, Jasko eta xapeldunak. Eta Iñakik multsuko partidak jokatu zituen, 8 nik uste. Eta bazituen arrazo aski larri batzuk eta bere eskuarekin. Eta horren ondorioz, finala ordenetan, sarra ziute Vicente. Ganden urtean berezkoetan zena, oino, eta geroztik, Vicentek erakutsi du bere maila, eta gaur arte, saikatu dira, bi partidak iraziz, eta erakutsi dute beren maila. Hala, jazkoa ipatzen zinuen, Xan, bai, jaz elgarrekin baigorren ginen, eta Unai eta Iñakik pundu txipi batez irabazi zuten Isartaren kontra, Etxegarrai eta Arbeletzen kontra, 30 eta 29, baigorren ginen elgarrekin, partida eder bat ikusi ginuen, eta ondorioz, gero Frantziako xapelketan Mariruski galdu zuten Unai eta Iñakik finala laurdenetan, zenta azpandarrak nausitu ziren, eta horan buru, gero Frantziako xapelketan, beraz, azpandarek joan zuten xapela, Frantziako xapela, bostez joan baitzuten Isarriko ekiparen kontra, Etxegarrai eta Arbeletzen kontra. Hala, hori jazkoa zen, baina piloteriak ez dira oino arras prest, beraz, pixka nola pasatu den xapelketa horientzat horretaraziko dautzuegu. Lehenik, goizeko izarrakoen dako, beraz, zukerraiten zinuena, beraz, Iñaki Etxegoen hasi zela Unai Iribarrenekin, eta 3 partidetarik multsuko partidan, biga irabazi zuten, eta bat galdu zuten Thierry Arizmendi eta Amede Lafiten kontra. Eta beraz horren ondorioz ez zuten barraderarik jokatu, eta gero finala 8. nagusitu ziren Azpandaren kontra, Matien Durruti eta Beñat Maitea. Final laurdenetan ahatik irabazi zuten beraz Itxasuaren kontra, Furmo eta Ager. Finalerdiak joan dituzte joan asteburuan Giltzu eta Aiande Jorregiten kontra bakatu. Olivier Goiena. Olivier bakatu ari zen den zena, egia, horrezkari gisa. Hala, eta beraz, guai finala. Airetziko kuendako, galdu zuten multsuko bi partida galdu zituzten, eta horren ondorioz beraz barrazak jokatu zituzten, eta nagusitu dira, beraz, lehen mailean egon baitira. Gero finala 8. irabazi zituzten Senpereko Azkona eta Jaurigiren kontra. Final laurdenak berriz Azpandaren kontra Larral eta Eneko Etxebarren. Eta finalerdia joan zuten beste Azpandar bat
beste azpandar batzu bazuen kontra, Alexi Intxospe barkatu, eta abentin duan frangoa ise, gerran, hogoita hamar eta hameka. Eta ahunt denak diakin dezazuen, behar da egan ere, multsuko partidetan bi ekipak ikusten ditugunak hor zuzenean, bat bestaren kontra gertatu zela. Eta hor, goizeko izarrako pilotariak nagusitu ziren, hogoita hamar eta hama zazpi. Behazala, errebentsa partida bat ere izanen da egun finala juntan. Ikusiko nola joiten den, jaiten nautzuen beraz, goizeko izarrako pilotariak partida bat gehiago badutela beren zangoetan edo bere eskuetan, zenta bajaderak jokatu baitituzte lehen mailean egoiteko. Hala piskat, ze izan den piskat horien bidea xapelketa juntan eta finala juntara teltzeko. Eta nartean, beraz, partida hasia da asan. Bai, lehemizikutan toa indute garaztarrek, Iban Jauregi berrik ateatu du pilotat begorei urriz, xarerat, eta, dena iteko da. Oi, Ibanek lehemiziko derrada nahi izan du egin, eta lortu du, tanto bikain bat, derrada, anor kasue. Iban egun honian balima da, pilotari xoragarria da, besoa badu, ezkerra da, arteko manera ezker sikutsa, eta badaki biziki untsa behesten pilota, eta derrada botatzen maixua da. Zinez, xapelketa edera joiten du, zenta partida sometik uste ditut xapelketa untan, eta zinez alde guziz Iban Jauregi berrik zinez erakutsi du mailona, eta zinez pilotari haundia dela. Hala, artetik erraiteko ere bi partiden artean, untsa prestatu dute kantxa, zenta arrosatu dute eta berriz sarea pasatu, beraz zinez kantxa hobenean da lau pilotarientzat, beraz pentsazekoa da pilota gaitzeko, emaitza. Kontekstua hasteko lekuan da hala izaiteko. Bai, eta ere, egan behar da ere, geroztik ostion hasi balima da aski tranquilki jendea aski behankor zen, bero handi horrekin, hor frango puliki sartu dela jendea, eta jende alde aski pulita da hemen kamoko plazan. Beaz, denak berdean dira partida hon bat ikusteko hor. Hala, eguraldia ipatuko dugu ere, nolazez bero baita, hoita hamalau bat gratu emana zuten, nostuko ez gira hainurun, baina ikusiko duzue hostuak mugitzen direla eta gaineko banderak ere frontoiaren gainean direnak mugitzen direna, behaz haizea bada, haize gozoa eta ez da halako bero itogarria. Beraz, zinez pilotarientzat baldintzak ez dira hain txarrak eta pilotan hartzeko parada edera badute pilotariek, beraz. Hola, laze tanto induen Bixentek. Menturatu da tiratzeko aintzin hortarat eta kausetu dut antxoa Bixenten zubiatek. Bai, lana bizkiona ina zuen eta una iribarrenek eta jokoa luzatuz eta aukera sortaziz eta lagunari eta Bixente bere betiko esku abilorrekin derrada xoragarri bat indo. Hala egan behar da, bi irribarren manila partida hontan, baina ez dakit bautez familiako loturarik xan, badakizu horakorik? Nek zaiti duditzen, baina... Ene fitxak prestatzean hori ikusi du, biek oromuru, biek izen bera zutela, baina ez dakit familian badinez loturarik. Baina batek arraza bankarra bestea igantzikoan ikuste, nun baitak, ez da ezinezko ere, irribarren ere badira handanat ikuste, eskuinta ezker. Hori da. Unai beraz, gibeluntarik eskuinetik eskuinerat, Bastieni buruz, untxarra maiten, Bastienek eta Bixentek erdirat. Hala beste ezker bat ere, Iban Jauregi berri, ustean ikusi duguna ere, biztana beraz joko agotuko duela ezker alde hortarik, bai kurutzatzeko eskuin alde untarat edo ezkerretik ezkerrat, untxabadazki denak egiten Ibanek, hori frogatuko dauku seuraze partida untan. Gatik, bizkan gorbanta biskatu guntzen unai tiratzeko, menturatu da, bene ez da pasatu. Ez da pasatu, ez.
Jamer da, eta bi ilustar horik, Ibaina Auregi Bastien Erribarren, betiko laguna direla, beti danik elgarrekin ikusitugu aurretatik, bat dituzte ere tituluan danat irazik, beren denboran, eta iruditzen zait bizkipuita dela, bi laguna, betiko lagunak, bi irritar, lustarrak, biak elgarrekin ikustia mailo berenean plazan, gauza bizkipuita dela. Hala, iretik usua aipatzen dugu Lekornen, olaz ez beren trinket berrituarekin, aipatzen dugu makea ere plazarekin, baina airetiken badira hiru herri, beraz luzu ere, eta untsa frogatzen dukute zen, eta egun nongo bi pilotariak luztarrak baitira. Hori da. Gain duzu bezala esan. Hori da. Hale, lehiatzen lehen partidan bezala, Piskat indarrak neurtzen bakotxak. Ibe soafrek skoktuzte eta bai, indarrak nahi duzu eman partida estapen hortan. Ibanek eskuinetik kaskorat. Bixente Zubiati buduz. Hala, Bixente Zubiat aipatzen ginoen ordezkari, baina ordezkari zinez zinbestekoa eta kalitatezkoa. Eta ari izan behartzena ere, da partida batean ez dakit ari izan denez, baina zinez pilotaria eta deneri lotzen dena. Ikusten dugu, Iban Deia jokoa besten ari, eskuin ezker. Kasu bai. Eta unaien pilotai sarerat joan da kokatzerat. Horrek egan nahi du, hirugarren pundua berdeen zat izanen dela, airetikoko pilotarien zat. Hiru eta biga. Frango horrekatua momentuan, pundu luzeak ere, Frangolo... Partida idekia da, zaiti duditzen olako eta favorito argirik badenetz gaur hemen kanboko plazana. Paperean, norbai balimada, erran behar balimada, biztan da goizeko izarrekoek joan zutela mutxuko partida, ben hori zen Iñaki Etxegoenekin, beraz, beste partida bada, beste lukari bada, beraz... Ez da bat ere kontekstu bera, lujaren gainearen, lehen partida aipatu dugu lujaren berezitasuna ere, beraz hori ere biztan da konduan hartu beharko dena, nintz egiten du ere lujak, beraz joko aidekia egiten duzu bezala. Eta anartean bote bat sartu duena, Ibanek, barkatu, Bastienek. Bastienek. Lau eta biga beraz. Lehen botea beraz partida hontan, finala hontan. Piskata, lehertu dako Bixenteri pilota bai. Ez zaio ateatu. Bost eta biga, eta bigarren botea segidan beraz. Bixente Zubiat ikusten duzuena beraz, motiko azkarra, berezkoa izan dena ere. Urteko txaten izan du, berezkoetan jautzi zen, ganden egoan. Iakusten du maila badila on bat pilotari onuna da zinez Bixente errotik pilotaria. Bixenteren dako izanen da. Beti leku bererat, sakia beti. Dutan txaratu du. Eta bai, untsa asko ezkerretik ezkerrera eta pausatu Ibanek zinez ikusi du bai. Soragarria. Ikusi du bazela zilo bat eta untsasko horreman du. Seigarren pondua, airetikoko pilotarientzat. Zinez da jokaldi bat menperatzen duena hori, eta degada botatzea Ibanek, eta gaineat irakur zeko biziki zaila da, bere besoa ireaikin. Ez du sobera informazioak emaiten aurkariari noiz atekatzen duen, noiz lozatzen duen. Beraz, jokolari bizkilan jausa da. Lanak oino bote horren ateratzeko eta defentsan dira gorriak. Piskat emaiten du, alere hartzen du Bixentek. Kaskoratuntza unaiek pilota hoi kurutzatuz eta Ibanek nolaz ez kurutzatuz ere eskuineko alde untarat. Iban jauregi berri ezkerretik ezkerrerat. Eta Bixente Zubiat gibelkatu beharko pilota honen txeka.
Ibanek kurutzatzen untsa, bai. Biziki untsa. Angelu pulita atxe maiten, kasua berriz ere besulko ere duiten baita. Eta unaiek erdirate maiten. Bastien Gibel unterrat heldu. Kasu, duda bat, pixka bat, zu. Hori da, bien artean zen pilota. Eta opari bat emaiten unaiek, pilota hoi eskapatzen baditzaio. Gaineko usarerat. Eta lehenbiziko pauso hartzen dute gazarek. Eta perde izanen da, zazpi eta biga. Bai. Ben pausoa bai, gaztarantzat egiten duzu bezala. Piskat ponduan emaiteko beren taktika. Egia, mementoan dominatia dira piskat. Airetikok dute emanatzen, jokoa bereziki eta ikusten da Iban, jokoa anitz egiten ari. Eta bizki lagundia da, bizki untsa lagundia da ere eta bere lagunanganik. Eta ikusten duzu bezala gradeinak piskat beteak alere, frangoa hundia da plaza hau, beraz ez da gaiten apantzeikea beteak dira. Baina eskuineko aldean gehiago itzal bada eta untsa beteak dira, naiz eta parrean iguzkian gutisago den. Baina finala batentzat alere jendea etorria. Ez zuten beruaren beldurik. Bistan da, jende gehiena itzalian da. Alaz. Ez da gaizki, ez da bate gaizki, jende alde puita da. Atxalde honetan hemen. Kusi ze baldintzak diren. Hemen aipatzen dugu, beraz, lurrarekin egina dela, terbatu delakoarekin plaza zahar horiek, baina plaza berriak ere ikusi ditugu azken urte hauetan eta azken hilabete hauetan, dila urte pareat Dona Martirikoa berritua izan den. Aurten, ortzaizeko ikusi dugu berritua, eta plaza edera horre esan. Bai, xuragarria indute ortzaizen, plaza zinez eskuzkako plazat, eta leku xoragarri batean. Bidarraitar batek erranik hori zerbait da. Eta zinez lortu dute egitea orzaizen eta plaza magnifikoa. Eta gaineat plaza bat ere nun hartzen altziren gauaz. Argitua da, baldintza bizki honetan hartzen altzira gauaz, guai. Eta ikusiz azken hilaetetako eta egoera bero handi hori ikinta, zerbait balio du eta zerbait balioko du ere ondoko urtetan gauaz hartzea eta gure plazetan. Plazak aipatzen baitu dugu argiak, iolin ere argiak berritu duzte, beraz, zinez, pilota bizi da Euskal eta herriek eta indar guziak emaiten dituzte pilota haintzinean emaiteko, beraz, Ioldin heldunen hortzialean gertatu behar direnak finalak, beraz, bigarren mailakoenak eta artekoenak ere, beraz, argiak berrituak izan dira, eta aipatzen ditugu noa plaza berriak eta pilotan hartzeko leku berria, nola ez aipa lekorneko trinket berria ere, orain berrikitan inauguratua izan dena ofizialki, eta barda uste dut atzo ere oragarreko plaza berriz freskatu dutela, eta nire bestena pilotan hariko direla, bai eskuska, bai gehiago palantxan txorazia eskualde hartan, baina plazetako ere. Biziki untsa, Iban, ezkerretik ezker, horri du pilota. Erdi luze bat bila joan da ezkerrek aldeat eta Iban, eta bere aztaparraikin eta xoraraziko eta ezkerretik ezker xogaraziko eta bakatu, eta jokaldi batez eta ezkerretik ezker bota du eta tantoa trinkatu.
Hala, eta perdeak beraz eitzinean sortzi eta biga eskarta pixka bat hartzen dutena. Eta beste sakeat. Gehiago dena... Ikartzeko gizantzena, ikartzeko gizantzuen hori. Behatzi garena, beraz, Bastienentzat, behatzi eta biga, berdinketa bietan izan da, eta ordutik lego, perdek egiten dituzte zazpi puntu segidan. Nausi, garbiki nausi, berdeak mementoan. Bastien irribarren abiatuko dena botatzerat, beraz. Eta untsa sakatzen, Bastienek, bixi. Zailtasunak beti Bixenterentzat ere maiteko, eta hori Unai irribarren gibera jinbeharko pilota honen txeka, bila. Ibanek untsa atxikitzen murua, mementoan. Oino indartxu ezkerretik ezkerreat, aldi honetan Bixenteren aldi izanen da. Eta besko-fesko, Ibanek, tetzen zaio eskutik, ereski. Eskuinerat hemen Unai irribarrenek, menturatzen bastientziatzea, kasua entzinoktan. Kasu, nostuko bai. Elgarri trabatu dira, Bixente eta Iban. Nostuko dira, eta lurrera joan da, abiadura emikian ikusiko dugu. Piskata, zangoa. Eta pentsu dut berriz emanen duela pilota izan, eta bat bestiari trabatu dira erraiten duzu bezala. Ez da holakorik iduriz. Ez da holakorik. Hirugarren pundua beraz izanen da gorrientzat, Unai irribarren eta Bixente Zubiaretentzat. Behatzi eta iru naiz eta bai, zuk erraiten zinuen bezala, irudian ere ezagutzen ikusten zen trabatu zuela pixkaten zina joitean. Esake Unaiek ezkerretik abiatuz, ezkerretik ezker sakatu du bixi. Eta lehen sakea sartzen duena bere aldetik, beraz Unai irribarrenek, naiz eta Bastienek dira hiru sartua dituen. Bat eta hiru saken aldetik, eta bederatzi eta lau emaitza orokorrean. Unai irribarren beraz botean ikusten duzen bezala irudian, abiatuko dena botatzerat, beti erdi hortarik, eskuineko aldera taldiuntan Bastienek untsa emaiten. Untsa luzatu eskuin Bixentek, zangoak harin ditu, Bastienek. Iban aldiuntan, eskuineko aldiuntara eta pilota honen txeka ezkerra joiteko, etzen txinplena, bina nuntzaro mandu. Aldiuntan ahatik eskutan du, hobekiago. Pumpetzar bat, baina Bixente Zubiat, hortzen, eta untsa antizipatu du pumpe hoi. Ere maiten hoi no. Bastienek tiratu du eta frango urguntzen txandalere, kasik metretan urguntzen. Eta konvikzio tipia ikin, Etzen autu oberena, nostuko tiratzea hortik. Ez. Eta goizeko izarrakoak beraz berriz partidan sartzen eta eskarta tipitzen. Lau pundu besterik ez berdintzeko, bost eta bederatzitan, Unai irribarrenekin abiatuko dena botatzerat, beraz, bosgarren aldikotz. Bixente, ez, derrada izan du botatu. Ideia etzen geizki, baina ez da heldu, eta majerren azpiko alderatu joan da. Eustion indu soragarri bat, baino, eta hori nahi izan du jokaldi bera egin, eta ez du kausitu. Kamera horrekin, entzin hortan dena, azpiko aldera joan da, eta iretikeko pilotariak lehen hamarkada betetzen, beraz, 15. Bixente Zubiat ere maitean aldietik, ez da menturatu Bastien hartzerat. Iban indartxu gibeluntarat, Bixentek indarrekin beharko pilota honen txeka egiteko, Bastien aldiuntan airetik hartzen harrotzeko jokoa, pilota hoi.
Unaiek badaki eretik hartzen. Animatzelea da, Unaia. Entzinekoen arteko lehia hor pixkat. Berriz dut. Untxa, Unai. Eta saristatua Unai. Iniziatibak hartu ditu, tantontan, berak du ere man jokoa. Eta paratia da izan da. Puntsa pagatua, harrotu du jokoa. Eta pundu ardietxe du, punduen txeka joan da. Eta lehuntan untsa gauzitu du. 6 beraz, 6 eta 10. Hartzen hatxa Unaiek berriz abiatzeko botatzerat. Eta ikusten duzu eskoinikoan lehan bereziki ikurina haizean baduala eta horrek eran nahi du haize gozoa badela ere, haizea bederan ez dakita gozoa ala berua den, mainan haizea bada. Lau pilotarien zat. Entzin oktarat, lakotu da bat bestiari mintzoka. Bastienek untsa eskuinitzeko eskuinerat eta hor da Unai ere. Ibanek ezkerretik ezkerrerat. Bizi da, pilota edera oino Ibanentzat. Pausatzen. Bainan azpian, magarren azpian joan da. Bai, eta defentsa Unai akutsi dute, aztarrek hor. Zazpi eta 10 beraz. Hiru txantxo besterik ez lehen berdinketaren zat, ez lehen berdinketaren, zenta bat izan da bietan, baina geroztik ez da izan. Joko aida horrek atzen bai. Ez, da menturatu hartzeratu Unai, eta kaskoratu untxasko Bixentek pilota Ibanek ere maiten, kasko untxa berak ere. Eskuinetik eskuinerat Unaiek, ez men entxatu Numbitan zen, baina magnean da, mementoan. Bastian, baino kasko untsa, Bixenteren gana atarat. Iban helu da laguntzerat eskuineko alderat. Haure Iban entzat izanen da kasko untsa, erdi. Eta Unai gibelka jimeak. Untsatu mintzatu dira. Eta soberako lutzatu du Unaiek pilota hoi. Eta eskuineko alderat joan da. Ideia etzen gaizki, Ez, magaren bese esko alderat, kanpoko alderat. Eta hamekagaren pundua beraz izanen da airetikoko pilotarien zat, hameka eta zazpi, abikadura emekian, untsak kurutzatu du, hainitz kurutzatu du, sobera egeran. Eta atera da beraz eskuineko alderat, epairea ez ditugu aipatu, beran Gerard Etxebarren beraz, eskuineko aldean. Eta Gilbert Dukazu ikusten duzuen bezala beste eskualde hartan. Eta gibeluntan, Sebastian Azkano, senpertara. Ogoita 10 metretan, honokoan ez du sobera laniko ukan egiterik marra hau, ez baitute falterdirik egin. Ez du ukanen, nik. Zaiti duritzen. Ez dira pilik, goiko unian gai direnak eta 30 metretan esakatzeko. Soin urrundik atakatzen. Airetik lotzen Unai. Bastian lotuko, kurutzatuz pilota ikaskorat. Bixente Zubieten ganat. Bixentek eskuineko alderat. Untsara maiten Bastinin buruz. Pumpetzak bat. Pumpetzak arditsi duena Bastien Ribaranek. Erreusita pixkat.
Eta perde izanen da hori 12. puntua. 12 eta 7 eta lehen pausa, hori da esan, ez dute pausarik egin arte. Gaztarrek hartu zuten, ostion? Ez, 2. pausa izanen da horren buru. Hala, abiadura emikian ikusiko ditugu azken puntu hauek, edo azken gestu hauek hobekiago erraiteko. Airea bada polita. Bai. Ez da hain itogarri eta adoa. Beru da baina aire urrekin untsa pasatzen da, zinez gustogarria da. Bai. Ege gauza da olako plazetan, eremu hainiz bauzu babesteko. Beaz, eta tantuak gudrona baino laburxo balima dira ere, azkenean eta zailago da. Zenta lasterkaldi gehiago bada iteko. Eaz, intentsitatean aldetik beste zailtasun bat da lujan gainean eta hartzea. Hala, bi eskoletako pilotariak ustean duzue irudi berean. Ezkerretik gorriak, beraz, goizeko izarrako pilotariak. Hala, Vicente Zubiatekin, zerbitarekin dena, eta Unai Irribarren, bere laguna. Eta beste eskolean, beraz, perdez, Bastien Irribarren, eta Iban Jauregi berria bikatuko dira berriz kantxa hontarat. Plazako kantxa eder hontarat. Egia ez dugula aipatu estetikoki magnifikoa da plaza. Kanboko beheriko plaza hau. Zinez bere arbola ederrekin eta kuadroa zinez ederra da. Naiz eta aniz iguzki baduten pilotariek haize horrekin hartzen aldira arere eta ez da itogarria apantziaik ere denbora hau. Hala, jokura berriz abiatuko da beraz. Janez, airetikoko pilotariak mementoan aintzinean ditugula. 5 txantxoz aintzinean. 12 eta 7 joiten baitute. Bi berdinkita izan dira orain arte bat eta bietan, eta gero beraz airetikoko pilotariak aintzinen joan dira. Boten aldetik, Bastien Jorreki berrik, Bastien Irribarrenek barkatu 3 sake sartu dituela, eta Unai Irribarrenek hatik bote bakar bat. Eta askera galegitea, hor dugu bote berri bat beraz Bastien entzat. 13. puntuan, eta 4. puntea beraz. Xake bizikuntza sakatzen du, Bastienek hor. Eta kausitzen du gune bat nun pilota ez den hainbeste ateatzen, eta zailtu zeunetan ezartzen du Vicente hor, memento ontsurik. Eta liku bererat biztan da. Untsaren maitean Vicentek aldiuntan. Ibanek, juna txikitzen beti garaztak pilotaria. Ezkerretik ezkerreat, badaki hori untsaitik egin, baina ez. Hatik hoi, sobera egin du, eta beraz, gorriek egiten dute puntu hau. Gormanta izan da bizkat, hori jokaldi jokoa muintzia untsa da, ale segurtasun haikin imeuzu marja bizkata txikiz. Botea urrun, etzen hori goita 10 metretan, baina goita 7-8 bat zituen alere. Hori da. Ibanek indarrak egiten pilotonen txeka diteko, entzin hortan pausatzen unaiek. Eta aliuntan kaskorat. Eskuineat joiten Vicentek, untsa. Aliuntan ezkerdian da, berriz erdirat, urruna Bastien buruz. Urbil, baina,
Begon nintzen, aspiratu joan zenez, baina ez barnean da. Bai, barnean ateratu da. Halako, arrabotz torta bat egin du, hemen nik azteko, gure kaskoekin, halako, benik halako, arrabotz bitxi bat entzun dut, ez nahiken sobera nuntzen. Pentsatzen aldarria dela, Ahia zen torta bizkat. Mexora gari indu tantoa, Bixentekak. Hala, eta lau puntuntara torbiltzen dira berriz, Goizerreko izarrako pilotariak, behatzi eta amairu. Dionkoa, frango idekia hoino, partida erditsua ez dute pasatu ere. Bixente ez delaik muitia intzinka balima da, eta pilota errotik pilotaria da. Badaki menperatzen du jokoa nahi duen bezala. Zaitasun gehiago gaiten alditu, balima ditu korrikaldiak egiteko. Hori behar bere aurezia handiena izan da, bere pilotako ibilbidean. Bestenaz, gainateko guzia pilotaria da errotik. Piskat badu egeran, beraz, korrika egin behar deharik, bizten da, zeltasun gehiago eta hatik eskuan balimadu pilota, mine urgun igortzen du. Eta eskua ikarria biladu, ajarroa du eskua. Nahiek eskuinetik eskuinerat, Bastienek untxara maiten, berriz Bixenteri izanen da pilota hoi. Kaskorat untxara maiten, jokolari fina. Joko untxa banatzen aldiuntan eskuineko alderat Bastieni buruz. Hoi nor Bastienen zatizanen da pilota hau. Eta unai aldiuntan diten gipeluntarat. Hale, Bixentek pilota edera du. Tiratzen ezkerreko alderat, benan iban hor da. Labur hau ere, unaiek horbiran joiten, eta kausitzen tantua. Atakat ertaina indu Ibanek. Ez du lortu. Eta unaiek, genoi erreski heldu da pilotan gainean. Eta ez du markatu unaiek. Derrada botatu du, perfektua eta tantoa lortu. Hamar garrena beraz, hamar eta hama hiru. Hiru puntu besterik ez berdintzeko. Zorrotza apal egiten dena unaiena eta Ibanek ezin ere man. Hamika. Bigarren botea. Ez denak markatu ditut hemen unaientzat. Sekatzeko manera biskat berezia du ezkerretik badoa. Sakari guti egiten dute hori. Trabatzen ditu aurkariak eta gaineat eskualde guziak miatzen ditu. Batean ezker, bestean eskuin, bestean luze. Luze izan da azken hau hasteko, Bai. Eta defentsa noi airetikekoak alduten bezala, pilota hau bezala enluko dea. Sufritzen ari hor, airetikekoak. Epaileak altxatu du besua Gilbert Dukazuk ezkerreko alde hortan. Eta gurri izanen da. Hala, Gilbert Dukazu, bonetarekin nola zez egongo iguzkiarekin, hamabeita hamairu, pundu bat besterik ez berdintzeko. Goizeko izarrako pilotarientzat, ea unaiek noaten manduen pilota hoi aldiuntan. Ibani buruz, bena ere maitan, keinu benen ez du hartzen. Bixentek, untxasko eskuinerat, ean hor da Bastian. Kasko, bena... Sobera agotu du, Bastienek. Oihuka izan da, jo egin bezan laster, senditzen zuen eskapatzen zakola pilota hori eta jondakola. Eta deniak txaluka, hamairuna berdinketa berri bat, azkena bietan izan zen. Ebe ala, hamairu berdin, jonkoa edekia, eta pariuak libro gaiten den bezala. Bai, beste partida bat bai, Ostiongoari konparatuz, Ostion jaunta jabe ziren eta airetitikekoak. Eta dinamika aldatu dute, eta bereziki ikusten dugu, eta... Hala, unai animatzelea aintzinean, bere sakeari esker, anitz.
eta jokoan hasiz, eta baldintza hobeagotan ezagiz eta bere gibela ere. Nausi dira mementoan bai, eta gaztarrak bai. Bai, gaztarrak, ala, lehen hamarkada egeran gibeletik pastu dute, airitikekoak aintzina hartu baitzuten bietan berdin zirarik ero aintzinen jontzinen, baina, bai, aspaldiko partez, garaztarra ditugu berriz aintzinean, puntu bat balimada ere, dena ere non. Ere pumpe kakol bat, ezkerretik lotu behar Bastienek, kasu bai, heltzen da. Airetik unai, joko piskata intzinoktan, aldiuntan ere, pilota edera eman duena, Utsa Iban. Abiadura haundiarekin fite joan da pilota hoi, eta unaiek ezin du ere eman Ibanen pilota hau. Eta haman hauna berdin, ala jendeak animatzen oin, nola zez? Eta ikusten da joko bisi bat, beraz, partida animatua da ere. Abiadura emekian ikusiko dugu hor. Eta Ibanek eman duena pilota eskuineko alderat, untsak urutzatuz, eta unaiek ezin ere eman Ibanen pilota hau. Eta segidan lugira zuzenerat. Bastien irribarrenekin botean. Bicentek nahi izan du ezkerretik ezkerri eurri. Ez, ateratu dako pilota bai. Ez da jokaldi erreski ateatzen dandik. Eta lustorak berriz aintzinean. Aratunatak. Berriz perdeak aintzinean. Pasatzen dira partida erdiuntan. 15 eta 14. Jokoa, biztan dena, frango idekia dela oino, puntu batetan izanik. Arront. Multsuko partida finitu zen, hogoita hamar eta hamazazpi, pentsatzeko da, segurazze, emaitza tinkoago izanen dela gaur. Bai, manera bado. Unaiek indarrak egin behar gure eskualuntara diteko pilota honen txeka. Haure, beretako izanen da sekuntan. Eta sarerat eskapatzen dako unai pilota hau. Beraz, berriz, perde izanen da. 16 garrena. 16 eta 14. Dira utxak ere, dominazia zielaik, ez duzu metrorik galdu nahi, kantxan barnean. Segia urrundik zielaik nahi duzu eta pilota kendu hain zinetik. Eta Maluruskilan jira da ere sobera baztertzea pilota. Eta hori gertatu zaio unai. Utsa hundi hau. Itzen erretxa, hon ezkerretik jinda, eskuineko aldera eta... Itzen utsako katia, itzen pilota bat eta jokaldi baten egiteko. Eta garaztarrak berriz puntu txipi batetan. 15 eta 16 eta pausa bat hartzen dutena hor... Pausua ez dakit edo pilota kamiatzen barkatu bai. Ez da pausua ez. Kusi ditut suporta joiten, uste nuen pausa bat hartuko zuten, baina ez da halakorik. Eta azkenean bai, haiditikekoek dute hartzen, bai. Bausia. Oro muruari izanen da bai. Kamera galdiarekin ikusten dugu puntu batzuan artean. Eta zuzenerat heldu gira berriz. Ikusten dugu, Iñaki Etxegoen hor dela gaur, hemen kontseilo emaiten ari, unai, bere lagunari. Hor laguntzailea, Xan, pentsatu zegoetzen duzula, Bicenterekin dena. Bicenteekin Alemaniaket uste dut. Maniaket, ala, sekatzen nuen bere izena. Bai. Aspaldian hor dena beti. Eta beste eskualdean uste dut airetik entzat Simonok zahango hor da, makeaga.
kontseilu emaiteko. Eta Bastien Iribarren beraz, irudian ikusten duzuena. Eta ere una, aipatzen nuena ere, ustuak edailtzen dira. Plazan erdia, eta itzalian da. Ezkerreko aldea iduzkitat. Eta iritikeko pilotariak dira lehenak, kantxerat heldu direnak. Prez dira, berriz errefera emaiteko Unai Iribarrenen boteari. Hama 6 eta hama 5. Zepastuko den, goiti, ostion partida erditzusta arte eta partida arrontinkoa zen eta gaztetxo mailan. Gero hautsi da, net. Ikusiko dugu, ze gertatuko den, partida hontan. Ale, Unai Iribarren botean... Beti ezkerretik eskoin. Xakia bien hartzian untsa. Vicente, zoinuntza. Zinez untsa joko agartzen dute, lehenik eskuin urruna eta gero ezker labur. Vicenteko ino untsa eskuineko aldera eta Bastienek untsa kurutzatzen ere, behiz behinek gainera eta Kaskorat, Ona da, nik uste. Zegin du. Ona teatu da eta... Jokaldia garoa, tanto hain du. Eta ideiak argia txiki ditu Unaiek. Eta hor, pilota atxeman behartzen, mukura honkin eintzin, eta hor bilan pausatu du Unaiek. Izan poliki. Eta bi pumpe egiten ditu, alegia deusez behar ba, Ibanek uste zuen pasatzen alko zela, baina ez, bi pumpe egin ditu eta... Kasu berezi bat hori zeiten altzen, egia gaineko kantoina bildu eta onkitu du pilotak. Eta jo behar den pilotariak behar du onkitu pilota. Mujua berriz okitu intzin. Hori da. Sekulan, pumpetik landa murria hartzen itzen balu, ez zuen gehiago biltzen da alpilota. Ez, behante izen eta tantoa zen besten dako. Ze pena. Biziki urrundiko goi metretan zen ezkerrek aldean Vicente Zubiat, ziloa ikusi duen zinek aldean. Tiratu du margarat, ne horretzen moitu, Maluruski beraren zat, marra eta atxeman du. Pena beraren zat, eta jokaldi horrek tantoa mehisi zuen. Zinez ikusi dugu, zinez bezua untsa eman azuela, untsa luzatu azuela eta zinez tiratu azuela. Etzen apantzaik peto bat eta zinez deliberoa zuen margarat tiratzeko, menan ez da saristatu izan aldiuntan. Eta airetikiko pilotariak, bereziki lustarrak, haintzirat joiten dira berriz. Pondu batez, 17 eta 16. Kasu. Sobera tiratu duen laster horre halako dudabatu kandu pilotari barrenan izan entzenez, baina ez ateratu da. Sobera zahaletik jo du pilota hori. Eta ez aski azpitik. Eta sobera bihurtu behaz. Seigarren berdinketa dugu, Xan, 17an. Ostean erraiten nuena... Feratinko. Multsuko partidetan 17 hoita idemar bururatu bali man zen partida hoi Iñaki Etxegoenekin aldiuntan besterik izanen da eta emaitza besterik izanen da eta tinkoago izanen da dudarik gabe. Jo edera, Unaiek ez da patia izan berare.
Ez, perde izanen da. Erreusita eskaz pixkat azken jokalde horitan, gaztarentzat. Hemezortzi beraz Ulustarantzat eta hamazazpi garaztarantzat azten Iribarrenekin pilota hartu duena berriz botatzerat abiatzeko maztean. Erditik, aldiuntan ezkerreko alderat. Hoitz, pompe makurra, bai. Eta Bisentek ezin ere eman pilota hoi. Bote berri bat baztenentzat. Emeretzita hamazazpi. Hiru, lau, bosgarren botea baztenentzat. Eta bestaldetik unaiek bat hiru sartu ditu. Akarrik. Azantzu txipi bat airetik ekoen dako. Bai emaitzan, bai botean. Aldiuntan dira mandu Bisentek. Ezkerretik ezkerreat Ibanek. Bisente sartzen da pilota horretan. Kasu horre pumpetzak bat eta Ibanek ezin du eraman. Hala, pumpetzarek bat dira eta egia erran beste eragin bat da akidura. Eta akidurak pumpetzak bat badelaik zure reflexak ez dira hainbixiak. Ez dira hain zalua pilotaren eskaiteko. Eta demora gehiago behazuko ungiko kartzeko eta hor dion aixisu iten duzu utxak. Horza, xake bixi-bixia, ez? Ez, Gerarretxe Barnek altxatu du eskua eta labur egizien bote hoi. Hama bos metretari tirik azpian laburago izan da. Eta bigarren hamarkada beraz betetzen dute airetikoko pilotariek. Ogoi eta 18. Eta azken hamarkadan sartuko gira eta gauzak hor tinkatuko dira, akidura ipatu duzu, xan, biztan dena hor kondon hartu beharko dena, nola zez, bai? Baitiko itik aso. Fisikoak badu importantzia handia. Ez da menturatu hartzea eta Bastian, antauntza zuen hor? Bixente zubiet. Urrun gibelera eta Bastian helu pilota honen txeka. Tanto handia. Bai. Tanto handia. Untxasko ere mandua, ikusi du zinez zilo bat bazela aintzin hortan. Ziloa ikustia baino da, kausitzia hola. Magnifikoa indu, deja da. Bai, zinez, eta batez bestea ez da horbilu aintzin hortarat. Garazterik ez da horbilu, eta hiru punduen aintzina hartzen dute Lusoko pilotariek, hogoita bat eta 18. Bien hartzian xakea, untxaikarri Bisentek. Arrotzen jokoa Ibaneko ino. Eskuin ezker joko egiten dute perdeek. Iban ez degada irakurri du Bisentek. Eta Bisentek ere untsa ikusten jokoa nola zez. Zinez arrotzen dute jokoa eta gustu garria da hor. Joka hona hasia. Bisentek ere badaki egiten frogatzen du. Ikusi du Ibanek jokaldia. Bakotxak beren leku hartzen du, aldiuntan. Sobera hor, Ibanen pilotoi, sobera kurutzatu du. Akidura ere, pixka bat, nola zez, partidak badu goi pundu hasia dela, pundu hau ere frango luzea zen, eta frango arrotua. Eta garaztarek egiten dute beraz, eta berriz partidarat sartzen dira. Hemeretzi eta hogoita bat. Eta pausa berri bat, ez dakita zetan diren, orten azpeimarratu duzu bakotxak bazituztela
Bost pausaren retxua. Bizpa irutuzten ikuste bakutsak, Bai. Egia, untsa dela, azken hamarkadan dako balimatuzu bi pausa txikiak importanta izaiten alda. Ero hartzen dituzu ere pausoak ezin bestean, bauzulai aski duzu. Iñaki itxegoen beti, kontseilu emaiten. Hala, azken gestu horiek ikusita, berriz zuzenera tellu gira. Kontseilu emaiten garaztaren zat, hor mainaget ikusten dugu plaza trebesatzen duela bere pilotariari buruz joiteko. Eta beraz, Iñaki itxegoen ere, nolaz ez, batean pilotari, gero kudeatzaile, trebatzaile, pixka da aholkuen emaiteko, biztan dena, untsa esakutzen duena jokoa. Bai, biztan da, pentsatzen alda frustrazio bizkatekin dela ere bera gaur, biztan da antxe horren nahiko zin plazan gainean izan. Eta gure eskualde honetan hor azpiko aldean ez dugu untsa ikusten, ipatu duzu Simonok zarango, baina Jean-Pierre Huazki ere beti hor duguna. Jean-Pierre Idiart. Beti azkar, sendo. Bera espalimada pilotanari aholku emaile. Eta hori nore ari da. Eta mail frango politean. Hale, zuzenera tellu gira beraz. Eta beraz, garaztarrak botean Unai Irribarrenekin. Bote luze bat hemen Bastian Irribarreni buruz. Untsa Unai. Agotu jokoa eta pundua egin. Hogoi gajena, hogoi eta hogeita bat. Hale, azken hamarkada berua eta tinko haukan behar ginuke. Ez dugu ikusten bat zinez antzuan bestearen aldean. Eta jokoa idekia da beraz. Eta akidurazuk egiten zinuena, berua ere nolaz ez, naiz eta haizea badaen, baina nolak denak kondutan hartu beharko dira azken hamarkada honetan. Ikusteko norrateatko den 2026eko xapeluna iparraldeko xapelketaren kondu lehen mailean biztan dena. Bastian defentsan, Vicente Zubiat besua bizia oino, urguna txikitzen guztarrak. Ostian pastu bali mazen, aldiuntan ibanena ez da pasatu. Etzen urgun, egan behar da ere biziki urguntzela. Eta txaluak aldi bat gehiago berdinketaren zat, hogeita bat garen punduan. Hogeita bat na berdin. Hamazazpitan izan zen azkena, eta hogeita batetan beraz. Bote luzea Unaiek gibeluntarat, eta... Bastienek, ez duaga, eskapatu zaio eskutik. Antaetzen pumpe histori horik, Bate, utxindu. Zinez eskoan utxin. Hogeita biga beraz garaztarentzat, hogeita biga eta hogeita bat. Bote luze bat oino. Xamina, xakia. Bote aldiuntan pumpeak trompatu du, Bastian. Bi bote hor segidan, sobera akitu gabe. Importanta da azken hamarkadan.
Bi pundu sartuta Bastienen gainean, pentsatzekoa da oinu horren gainean jokatuko duela, botatuko duela, ea ikus. Eta bai, aldiuntan betako izanen da ere, baina aldiuntan buru jura eta maiten du. Ai, peto, erdi peto, ai. Ostian tiatu azir, ez du gauzetu, ez du tiatu, baina gauzetu du. Hora da, pilota. Pilota joan da hilzerat magan gainean. Zaitasunean zelaik plazazokotik eta doi-doietak ekarri du eta jinda pilota hilzerat eta magan gainean eta magan gainek aldean. Eta pundu batetan dira, airetzikoko pilotariak eta botea beretako izan da, eta pilota aldeketa bat iduriz. Zoraze, pilota berriagoko bat, bizisago bat, zoraze? Bai, eta sakari hona da, unai, eta ahma hori nahi du baliatu, eta baliatzekotan eta biztan da, pilota berriaikin erresago da berarentzat eta mina itea saketik. Unai edo. Ezkerreko alderat, Bastienek horbidean pausatzen, eta untxa kurutatzen. Untxa Bastien. Untxa asko eta berdinketa berri bat txan. Hogeita irutan. Hogeita batetan, hogeita irutan. Eta txaloak oinoen zuten, jendea kontenta lainan, nolaz ez. Partida polita ikusten maitugu eta animatua egia. Bai, partida gustagarria. Jokoarekin, jokolari teknikoak. Jaz finitu zen hogeita hamar eta hogeita behatzi. Ea, holakorik ikusiko dugunez, aurten? Izaiten alda. Eta... Ez da ezinezkoa. Unai eta Iñaki nagusitu ziren, pundu xol batez baigurin. Lehuntan Iñaki bazterran izan da, eta Bixente da kantxan egun. Garaziko ekiparen kondu. Goizeko izarako ikaparen kondu. Purpe txar bat paetan gainean? Buruan, ez da usu. Joko agotzen ari hor, eskualde guzietarat, Bixentek bururat, Bastienek askurat, urguna txikitzeko Bixente. Bastien oino. Hau ibanentzat, untxarra maitean kaskurat bururat. Bistan da, puntu guziak importanta dira, baina hogeita bostetan aintzinean pasatzea, alako psikologikoki aintzinamendu bat emaiten du, beraz, pilotariak ere aplikatzen dira puntu hau egin egiteko eta jokoa gogortzeko. Bixentera lehiatzen. Iban, utxa. Bixente lehiatu zen entzina jokatzera eta... Eta etzun... Minondirik ez. Zuen jauz berezirik pilota horrek. Landierik, mainan Ibanek kanporat eman du. Eupari bat hor, eta Ibanen ganik. Eta goizeko izarrakoak edute egiten puntu hau, ogoita lau eta ogoita iru. Memento importantian gira, behaz, olako tantua galtzea, batzen alda. Kario dira tantuak orain, hemen digoiti. Kasik azken bostetan sartzen bain gira. Ezkerraz eta untxa eramaiten alere Ibanek, nahiz eta ez zen bote erretxa. Zinez. Bixentek eskuinerat Bastieni buruz, Bastienek askurat untxa urguna txikiz Bixente. Behiz beretako izanen da, luze oino. Eta unaiek ere maiten. Eskuinetik eskuinerat
Unaientzat eta kurutzatzen Bastienek, kasu, bahne da. Vicente ezkerraz lotu beharko, ea Ibanek, ez duala kausitzen dugun. Ez du gozatu. Baina da, ez eta gora zen, untsa kurutzatzen Ibanek pilota bai, eta unai unatratzeko heldu. Atakatzen Bastienek, Bastienentzat izanen da, agotua da jokoa, mementoan bizi da pilota, Ibanek kurutzatuz, baina ez duen beste kurutzatzen. Ez aski. Ez da menturatu ega, bataki punduak kario dira. Ui! Vicente lotu da, baina Iban mortzen. Tanto horra, Honek kario gostako duen hartuko. Ai. Unaiek entxeratu da, ezkerreat pausatzerat. Simple show iteko, idekia zen, joko guzia idekia zen eskuinek aldean. Hala, biadura emekian hor. Ai. Nola. Eta ez, aspirat joan dako pilota hoi. Ez du baitez bada jokaldi errexena hautatu. Eta perde izan den da beraz. Hoita launa berdinketa berri bat, hogoita batetan, hogoita hirutan eta hogoita lauetan. Jonkoa frango idekia beraz. Eta pausaino bat hartuko dute pilotariek. Hala, bi pundu gogor ikusi duguna hor, xan zinez ikusten da, jokoa gogortzen dela, eta batez besteak ez duela amor eman nahi. Ez, eta guai da mementoa, akiduran gainean, ideiak argi behar dira izan, simpliki jokatu. Eta ez presatu gabe. Hala, meho, ez da beti errexen, bazterritik ahigira gu, Gu itzelian gira, hemen jahirik pantailaren entzinean, gu untsa gira hemen, Errizke gira egiten duzu bezala, kantxarren erdian besterik da. Bai. Zenta hor da, zure akidura hor da, zure emozioak ere behar dituzu kudeatu. Eta hori, nahasmen hori ez da beti errex eta ere maiteko. Hala, kontzirezte gurekin, zenta partida bezain laster galeginen dugu pilotari bati unatea etortzea eta bere eragina emanen dauku ikusteko nola pastu den partida hau. Ez dakit galtzalea irabazlea izanen den, baina bi hitz emanen dauzku sariak emanen zin, beraz kontzirezte gurekin partida bukaera untan. Gurekin ez palima zirezten azken aldikotz errepikatuko dut Euskal Herriko xapelketak aintzinat joa egiten direla eta finalak izanen dira. Eta bakarrik horretaraziko dut helduen hortziralean izanen diren finalak. Behaz hor izanen dira artekoak eta bigarren mailekoak eta horiek iraganen dira ioldin. Beraz, hartziko zazpionta igoiti, lehenik izanen dira, beraz, artekoetan Abarratiako Mikel Argindegi eta Teo Etxeberri, lehiatuko dira noizbaiteko Unai Pagegi eta Tomas Azketi. Eta ondotik bigarren mailakoak, hor ere bigarren mailakoa, baina geran lehen mailako pilotariak ere izaiten altziren, zenta hor lehiatuko dira goizeko Zaharxegiko barkatu Baigorriko Iñaki Goikoetxea eta Benoa Erreka, Isarriko Paulo Bidar eta Julian Etxegarraien kontra. Hala, beraz hori izanen da helduden hortziraleko ioldin, beraz iparaldeko batzordearen finalen segida. Bena hemen badugu beste finalik san, eta azken bost punduetan sartuko gira finala handiontan lehen mailakoen kondu beraz. Bastien Irribarrenekin botian. Bengoen eskuin eta tanto sartu. Tantoa sartu eta sobera akitu gabe, pundu bat egin. Kartzeko moduan zena. Bai, nostuko ere. Zuen mina hundirik bote zen ez da sobera lehertu, baina Unaiek ezin du eraman. Eta beraz, airetikeko pilotariak, Lustarrak,
sartuko azken 5 puntuetan. Bastien Ribarren motean beraz. Berriz eskuineko aldiuntara eta pilota pixka lehtu da, beran aldiuntan ere mandu. Unaiek. Iban biziki untsa, joa biziki ona. Urrunetik ginda Unai pilota horren txeka eta ezin du ere man. Eta deskarta tipi bat, 2 puntuen deskarta egiten dute airetikoko pilotariek. 26 eta 24. Istan dena, partida 30 puntutarat izanen dela. Bastian, abiatzen botatzerat, beti erdi hortarik, eta aldiuntan, erdirat norlotzen da, Unai lotuko da ezkeraz. Defentsan oino gorriak hor puntuntan, Ibanek bundu mukua hartua eta urrun eramaiten soko untarat. Iban oino mukua txikitzen eta Unai defentsan urrunetik. Bastian sartuko da orain. Behar duko dute, atxurutuki puntu hau egin garaztarrek nahi badute beti partidan egon. Estenez gero, latzago izanen da bestan dena. Altzuen bezala Bixentek, ere maiten pilota hoi, beti defentsan, Bixente urrun. Jep, untsa Ibana. Joko peskat agotzen nahi da pumpe horiekin, baina pilotariak oino untsa segitzen dute eta beti atxikitzen dute baknean. Hogere ustean bezalako. Ez dakit, berak iregina zuen ostean horako? Ez berak ez. Berak zuen trinkatu. Justo egia. Bi aldiz justo. Untsa, Untsa, baina Gilbert Dukazuk altxotu bere besoa, dudarik gabe. Eta hogoita zazpigarrena izanen da beraz airetik kuentzat. Hogoita zazpi eta hogoita lau, hindu puntu bosterik ez, edo berdintzeko, edo partidaren bukatzeko. Difentzi interesanta bat, airetik kuentzat. Dunek, mineginen duen ortuko partidan. Bastienek beti denbora hartzen, nolaz ez. Erditik aldiuntan ere. Eskuineko alderat Unaiek altxatzen pilota hoi. Iban Jauregi berrik untsa finitzen partida, indartsu hori da, Bai. Hau ere, etzen urgun kasko hortarik, baina magnean zen. Maiten ezkeraz, Bastienek pilota edera ukanen du, ez duen beste baliatzen egeran. Bixente Zubiatek atik untsara maiten ezkerreko alerat. Unai aldiuntan. Kasu entzin hortan agotzen behar ba. Hor ez da sobera menturatzen, badakite punduak kariu direla. Joko tinkatzen dute hor, Denek badakite memento bizki importantean girela. Pelota luze bat oino, Bastienek egin duena, enan Bixente, beti hor, jefera emaiteko.
Hale, Bastien pilota honen txeka lugi belerat, kaskoratuntza emaiten, Bixente da. Magara tiratzen benez. Etzen untxa bere zangoetan, etzen untxa plantatua. Ez, kutsala piltzen hor, eta hortik mina itia zaila da. Ikusten dugu hor, minia tiratzen Bixentek behar zerbait txekatu du, beste zerbait ezin eginez, baina etzen ideia honor. Zuk erretzen zinuen burua hotza txiki behar zela, eta ideiak garbi, baina ez zuen aldi honetan ez du halakorik ukan Bixentek Maleruski, punduen gaine Maleruski. Eta airetikekoak ari urbiltzen ugoita amarretarat, 2 pundu besterik ez partidaren emaiteko eta xapelaren joiteko. Xakepoita, untsa unai. Guai, pentsatzekoa da, ez dutera airetikekoak biziki irriskorik hartu behar. Eta haus berri baten. Eta amor emaiten, garaztarek, amor emaiten, eta azken pundurat heltzen gira. Partida izan dute eskapatzen, hor? Hogeita lau berdin ziren txan, Hogeita lauetan berdin zen. Eta hor, zinez, airetikekoek hartu dute intzina azken 5 pundu hauetan. Eta azken puntuaren esika joanen dira orain bila. Azken butia, labur, baina altxatzen Bixentek. Sinesten duten oinu garaztarek, ere maiten dute. Zerbait irriskatuko duten ez punduen txeka joiteko. Airetikekoak gehiago atxikiko dute, iraunarazteko partida. Eta bestek amor eman dezaten. Iban oinu indartu eskuineko alde hontarat. Xente zuiat, kaskorate maiten, kasu, gora zen, baina bagnean da Bastienen pilota hau. Aldeontan ezkerreko alderat, Bixentek atxikitzen mementoan. Tapasten da. Pasatzen da. Ez nuen faltara biditzen. Eta nik ere, garbik erteko. Eta azkenean minimetroan ateatu zaio. Eta sinesten dute gure garaztarrek. Erranginuen azken aldian irabazi zutela, ez dakit sobera nola zen aintzine maintza, baina pundu batez hasteko ere mantzuten xapela. Gibilita uste dut. Sietasunak ez sobera horreit, baina pundu batez, baina oinu sinesten dute. Hale, segidan ebatzen da botatzerat, urgun una irribarrean. Untsak hartzeki. Hale, Bixente Zubiatek, irriskurik gabe kaskorat emaiten urgun, Ibanek indarrak egiten entza untsan emaiten erdirat. Ibane, unaiek irriskatzen, beti barnean da. Bixentek oino entzino jagotzen, untsak urutzatzen. Kasu. Eta heltzen da. Bere indar guziak emaiten Bastienek. Pilota zaila ere mandu unaiek hor, guai kasu. Bastienek. Eta joiten da pilota gaitxeka unai, baina ez. Aldiuntan eskapatzen dako. Eta perde izanen da, perdeak dira, xapeldunak. Airetikeko pilotariak izanen dira. Airetikeko xapeldunak beraz aurtengo 2026eko xapeldunak, beraz Bastien Irribarren eta Iban Jauregi Berrerekin. Bai, ikuste duzu, xapeldun, bagaz eta ikateatea dira, ekipa, 2 partida galdiak multsuetan. Entzatuko gira, Ibanekin elgarrezketa txipi baten egiterat sariak eman aintzin.
Zure lekoa utzi beharko duzu, Xan? Bon, placer bat izan da, partida xora harriak usi dugu. Bai, placer partikatua, usaian bezala, beti placer bada, mire esker handi bat, da oino ukainen dugu parada ukaiteko. Agian. Lekoa, bero usten duzu, beraz, Ibani gure ganat dinen dena. Gutarrat. Are, mile esker zuri. Mile esker, Xan, laster arte. Anartean ikusiko ditugu pundu batzu hemen ikusi ditugunak azken hauetan, azken denbora hauetan. Eta xapeldunak ere beraz airetikeko ekipa orten izanen da. Iban Jauregi Berrirekin eta Bastien Ribarrean. Hala, eta dinen gira pundu huriak ikusirik berriz dinen gira hemen zuzenerat Iban Jauregi Berrirekin. Hala, Iban gutarrat dina, mire esker Iban hasteko, badakit ez da beti erretz partidatik landa, eta Goresmenak lehenik. Hala, beraz, zuetako partida nola pasatu da egun denbora beroarekin trabagarri zen, hala, bazena irean nola sentu duzu? Hogeietatik goiti, nik berotasuna ondia sentu dut. Haiek jokoa gogortu dute, eta tantoak egin dituzte, unai sartu da jokoan tantoak eman ditu aintzinean. Konfentzian sartu dira, eta ara hor partida biziki edera izan da. Partida edera eta xapelketa edera ere egin duzue, naiz eta behar baitzen hainuntza hasi, zenta multzuko partidetan biga galde bat zinuzten, beraz barrajetarik pastu zirezte, beraz xapelketa luzea alere. Bai, hori da lehen partida galdurik, fezintzen aritu ni, eta bigarrena galdu. Gero berginen mantendu lehen mailan, irabazi dugu partida hori, zaila zena. Eta geroztik sortzigarrenetan, laurdenetan eta bizkuntza ditu gira. Eskoak bizkuntza egin dituen, untsa atseman gira eta egiten du hola titulu hori irabaztea Bastienekin. Bastienekin, Bastien pilotako laguna baino, pilota laguna da luztara ere, beraz hainitz elgar ezagutzen duzue? Bai, hori da, bekipidanik elgarrekin ari gira. Bi egun guziz ikusten gira, lagunonak gira, beraz erresa da berekin aritzea bai. Xapelketaren txegida, biztan dena Frantziako xapelketa, fite hasiko dena, hemendik aste pare bat temuruan? Bai, ikusiko, deia atxuntan pesta inan dugu pixkat, eta ara, uste dut, bi haste den buruan hasten dela edo heldu den hastean, ez dut bat ikusi. Mementoen hasteko mehisi duzue, gozazazue, mire esker handi bat unat etorririk, eta joiten zete sarien seka. Mire esker handi bat hasteko, Iban. Hala, beraz, begu hortan egonen gira, mire eskerturik Iban eta biztan dena lau pilotariak edo 8 pilotariak ere gurekin izan baitira egun. Beraz, hala, guk plazera hartu dugu aipatu bezala Xanekin, ara zuek ere plazera hartu duzue. Beraz, aliuntan hortan gelituko gira, mile esker gurekin ekoiteagatik, eta aintzina pilota, eta bestaldi bat arte.
Begiko makarra kendu, mukiak atera eta hortzak garbituko dizkiogu. Colgate Triple White, amonarentzat lehen markako produktuak. Gu